Jaun Andreok, Biotazaleok, arratsalde on dizuela. Eibarko astelena biotareko eder eta historikoan gara, hemen izango da eguneko jaialdia lehendabiziko bi partidak ikusi ahal izango dituzue zuzen zuzenean. Hasi eta buka lehendabizikoa oso mamitsua, Ezkurdiak aldaketa bat izan da, eta azkenean Joseba Ezkurdiak eskutza gaztearekin jokatuko du, eta aurkari berriz, Binakako txapelketa nagusian, playoffetan tanto batez kanporatutako bikotea, Pello Etxeberria, eta Rezusta. Benetan oso mamitsua, eta ondorengoa berriz, zer esango dugu, ba. Altuna eta Tolosa izango dira alde batetik, Peña eta Mari Ezkurrena bestetik, eta Altuna eta Tolosarentzat oso garrantzitsua da. Peña eta Mari Ezkurrenarentzat are eta garrantzitsuagoa, gaur galduz gero txapelketaz kanpo geratuko dira. Hirugarren jardunaldian jokatuko lukete, baina ia sailkatzeko aukerarik gabe. Eta hemen txaukagu gure aditua Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon Xavier, ta pilota zale guziri. Bueno, partida bikaina izan, bueno, lehendabiziko hau ere bai, eta bigarrena berriz bikaina izango dela ematen du. Eta oso irekia gainera, ala? Bai, oso irekia, batetik, ba, bueno, Peña eta Mari Ezkurrena deno dakiuze kolpe daukean, ez? Hauek edozein bikotea usteko gaidia, baino, egie dare bai, txapelketa guzin hartuta, orokorren hartuta, hogeita beide iristerare batzuetan kosta gintzaiela, pilota desente galdu dutelako, eta ikusiko du, ba, bueno, gaurtze aurpegi ematen duten, eta beste Altuna eta Tolosa, ez? Bikote haundia da, partidu irekia espero du, eta bai, batzuentzako garrantzitsua, eta bestentzako oraindik ere garrantzitsuagoa. Batzuentzat oso garrantzitsua, besteentzat hiledo bizikoa. Galduz gero kalera. Elena Azpeiti, arratsaldeon. Arratsaldeon bioi. Bueno, gaur beteta ez da izango, goiak bai, goiak erabat beteta izango ditugu, sarrera guztiak salduak dira goian, kantxan lautik hiru edo hor nonbait, giro bikaina izango dugu. Ba bai. Xabier, giro bikaina izango dugu, nik uste dut, bueno, hor uste bakarrik ez, nik aldetu egin dut txartelegian, eta 900 gertu izango direla, gaur zaleak hemen bilduko direnak esan digute, beraz nik uste dut sarrera sekulako izango dela. Egia da, bikote honek, txapelketako gero ikusiko dugun partidu hau jokatu zela hemen, Eibarren eguberri egunez, eta lepo gainezka izan zen orduan Eibarko astelena, behar bada horrelako betekadarik ez du izango, baina esandakoa giro bikaina eta partidu hartan ez dakit gogoan izango duzu, baina Jokin Altunak sekulako erakustaldia egin zuen hemen. Bai, buska batean gogoratzeko moduko egin zuen, bai. Gaur beste partida bada, beste tensio bat izango da, eta gaurko hau ere ikustekoa izango da. Bere alaxe gaitu zuen lehen biziko partidarekin. Arratsaldeko bostak jotzear, epaileak lehen partidako pilotariei deika, lehen da biziko partidak abantaila hori izaten du, berotzeko aski denbora, bueno, gero ere, bai, lehen bizikotik bigarrenera ere behar duten beste ematen zaie, eta gainera ia hori partidatik partida artekoa araututa egoten da, baina, bueno, hemen gainera batzuk oso goiz ere kantxaratzen dira, eta ondo txoberotuta dagoeneko lau pilotariak, eta hemen esposito zen Rezustarekin jokatzekoa. Pello Etxeberria eta Eskutzaren kontra, eta Espositok arazoren bat badu antza denez, haren lekuan Ezkurdia sartu dute, eta partida ba pixka bat aldatu. Pello Rezustarekin eta Ezkurdiak Eskutza gaztea izango du izkartzain. Eta nio, azelau mutil. Bai, azelau mutil. Pello Etxeberriak ikina, eta pentsatu haure ze mutil puske den, eta ze ongine daun, esaten den bezala. Azelau zurkaiz. Bai, eta lehen aipatu duzot, alaxe da, Xabier. Nio, lehenengo partidu hau, oso politxe, Batetik, bikote titularra, Pello Etxeberria eta Rezusta, eta txiripaz ez die sartu finalerdietako ligaxkan. Tanto batez galdu zuten playoffean. Eta beste Ezkurdiaz esan du, lauteriko txapeldune, eta batez ere, lauteriko txapeldune jokatu zuen final liluragarri hartan, ja izarra handi bat, eta ba, denak izautzen du ja badaki duze, maila dun Joseba Ezkurdiak, eta albiste abisko bat, albiste pozgarria, Arkaitz Eskuza bera da, eh? Lengoan iganden oso ongi jokatu zuen, haze eskuzartak bildu zituen. Bai, etxeko are, bai, jendek ere bai, bado goze hori.
arabarre badute gogo goze hori, ba, gaurren Larrazabal eta Eskuza ikusten nahi dien bezala ikusteko, eta bai nabari zen, jendea ilusioz beteta daula, pilotari honekin ere. Eta beretzako sari polik, eta enonta Eibarren. Hau, bai, hori ze. Bai, frontoi berezi da denantzako eta Aspe enpresako pilotarientzako gehiagoan jiken. Aspe enpresa hemengoa da, Eibarkoa eta... Alenda biziko sakea. Zeno Starrari, egokitu zaio. Ez kurdia zain, seian, hasi da partida. Sake gurutzatua, jaso, eskutzak. Peioren gantxoa ikuskarria. Ikuskarria. Goitik behera, hori da markatzea hori. Bai, gaina ikuskarritasun horrek eman dio, goitik behera nola markatu du. Oso goitik jodo, goitik berako posturen behi da. Ez dio, deustako den boik eman, eh? Ba, ostiralean jokatuko du Larraintzaren Peiok. Bai. Eta partida biziki garrantzitsua, Elezkan horren aurka. Bai. Aurrekan poraketa, hor irabazten duena, aurtengo buruzburuko txapelketa nagusian izanen da, eta galtzen duena, pentsa, maila hundiko pilotari bat, hor kanpoan geratuko da. Bai. Maila bikaineko pilotari bat, bitako bat kanpoan geldituko da, eta bestek aurre hainen, eta bai, bai, bere biziko garrantzie. Dudik ez dau binakako txapelketak, eta, txapel, eta lauterdikoa txapelketa bikaine, de baina guan jiken ere, eskuz banakako afrontoi guzin, ja, zerbait berezie dauke. Zartada hundia, Arkaitz eskutza gazteak eraman rezustak eta ino aurrelariak ere asmatzen hasi dira ba hemen eskutzak zartada handia jo du zazpi zazpi terditik eraman behar izan du Beñatek boleaz eta gero aurreko tantoan Peiok botez airez bezala oraingoan Ezkurdiak botez ezin hobeki gurutzatu du. Motz-motzean. Egun gorri diote, artekariek. Ongi Arkaitz. Ezkurdiak txokora, eraman Peiok. Josebaren aukera, eta beste gantxo erra. Gaur lehenbiziko hau etzeit iruditzen, eta lehendabiziko tantoek ere hori diote, eta gero ba, bueno, partidaren ingurumariak eta ere kontuan hartu behar izaten dira, eta tensio handiko txapelketa baten ondoren, ba, bueno, partida osagarria jokatzera etorrita, bueno, beste erasorako eta beste alaitasun batekin edo beste grina batekin etorriak izango dira seguru asko aurrelariak ere eta etzait iruitzen oso partida luzea eta piloteatua eta izango. Ez du ematen eta gero beste gauze bat ere bai xeber pilotak ere no, badu frontzietik salida eta lurren ere ibiltzen die eta horrek eramaten du askotan partide zuzen biden ez luke luzea behar, ez duk esan duzu bezala. Eraman Beñatek. Epa. Ia jodu. Bai. Barruan. Ongi Beñat. Eskutza zazpitik. Piste bat, eh? Garria eta hiru terditik jotakoa izan da, eh? Tximista bezala irten zaio eskutik Josebari. Ba, lau tanto eta lau erremate. Lau tanto, lau erremate, zein baino zein hobeak. Begira, hau ere nola biurritu duen eta nondik sartuta, eh? Lau egaina ez baitioa defentsarako aukeraik eman batak besteri. Abiatzerik ere ez dute izan. Arbi zuarraren sakea. Gaiztotu egin zaio Beñati. Asko gaiztotu zaio. Eta ez du jasotzerik izan. Eta bueno, hemen lau pilotariek jokatuko dute buruz buru, eskutzak noski, ba, promozio mailan. Baina honi ere gustatzen zaio. Buruz buru atzelaria asko. Izan arren gustatzen zaio. Buruz buru jokatzea eta baditu doainak. Eta Beñat ere hor izango da noski. Eta Pello Etxeberriak esan dugun moduan aurrekanporak eta jokatuko du ostiralean Larraintzaren
eta Joseba Ezkurdia, ba, gaur egungo buruzuruko txapeldun ordea da, eta binakakotik nahi baino lehen geratu zen kanpoan, Martijarekin batera, eta hau profesional ikaragarria da, prestak eta lanak oso gogoko dituen mutila gainera, eta hau serio eta beltzariko da lanean. Bai, serio eta beltzariko da, bai, eta zuk esan bezala, lauei jokatuko deuskuz banakakoa, eta bai, hau ja prestakuntzan honen dira, prestakuntzan murgilduta ja, urrengo helbururi begira, eskuz banakakoa. Eta bai, eta gero aipatu duzu Pello Etxeberria, eta Ezkurdia, baina rezustare bai, oso pilotari fisikoak diere bai, eh? Esan nahi dut, indartxuk, indarra hundikoak, eta denek, baina hauek ere prestakuntza fisikoari eta garrantzia hundia ematen diete. Ezker bolea txokora. Eskutza orain ere zeinen ongi joan azen Zabalera. Gero aze zartada, peinatena, eraman Josebak, osta-osta baina iritsi eginda. Ja. Eta eusgarria, utzi Joseba, utzi. Bai, min hartzeko aze zartada peiorena, oso aurrean zuen, baina arrotu bakarrik ez, eman ere galanta eman dio. Eta pentsa non jo behar izan duen boleaz. Eta pentsa nora pena horrekin geratu naiz. Nora, nio, ja, nora joango ote zen aurreko batean Jose Mari Etxenagusiak grazia egin zidan Donostiatik irten ginen Irribarriaren azken partidaren ondoren eta aritu ginen Irribarriaren azken pilotakadaz eta esan nio, bueno, gaur ere aipatu hugu ba, Jose Mari, eta bai, eta bai, oita bita iru galdu zen duten finalura aipatu diagu, eta esan zidan, eta bazpada ez duzu, aipatzen Eibarren atzeko baranda horretan katiatuta utzi nuen pilota hura. Bueno, gaur esan diagu ba, Jose Mari. Bai, jotzaile ikaragarri ezen ue, ezker eskuin, bai. Oso zuzena gainera, eta ala hundiko atzelaria zen. Eta horrek ere botea egin eta ez dakin. Ez ote zuen harako jebidea hartuko, eh? Nik uste gora, goitik, ira oinentzula, pasatu oinentzula. Ba, litekeena. Gantxo ona. Iritsi eta abiadura eman dio berriz Ezkurdiak. Erki, eskutza, ematen ari da. Bai, eta gero eta hobek egiten do pilotaren bila joate hori eskutzak, eh? Hoi iduitzen zain nahi behintzat. Ireki motz-motzean, hor da bainat! Ongi, ja, nola iritsi den, eh? Urruti harrapatu du eskutza, baina osongi moldatu da, eta zortzian jarri du pilota, Etxeberriak jaso. Ja, zarta da undia berriz ere eskutzak. Txokoan deska da, horagarria. Distira undigo tantoak ikusten, ari da. Hala, bai. Eta Xabier hementxe dut ondoan gero jokatuko den partiduko protagonistetako bat, Xabi Tolosa, arratsaldeon Xabi. Bai, arratsaldeon. Bueno, zuk nahi bezain ongi osatuta iriste altzera gaurko partidura. Bueno, egia esan hasten zeharrindako entrenamendutan, bai fisikoki eta bai frontegindako entrenamendutan oso, bueno, sentsazio onak edukitut. Inungo molestik ez, kalamreik ez. Egia esan partioko dut aero ja kalamrek ez ditun izan, hanketako karga bakarrikan. Eta, bueno, indako entrenamendukin oso guztuan atoz bai. Eraz, badakizu, Peñak eta Mariezkurrenak partiduak gogortzeko asmoa dute, zure bila joango dira hasiera-hasieratik, baina ez duzu beldurrik, iruditzen zaizu eutxiko diozula eta gorputzak ondo erantzuko duela. Bai, gaina argi eta garbi utzi zuen, ba, atzea jokatuko zutela, eta, bueno, egia esan olako lanetan ohituta nago, gaina guzti ibiltzen ez partidu luzetan da, eta, bueno, lehengo ez behar bat eukin nun Gasteizen, ea gu nortako ez behar bat bakarrik izan zen, eta ez zan gehiago luzatzen, eta egia esan gogotxin nago gaurko partiduako. Bueno, bestei begiratu gabe, izan ere zuek irabazita, zuzenean laso eta imazpinalean direlako, baina bestei begiratuta zeuek derrigorrez irabazik beharra duzu. Bai, jenen gutzako eta peina eta marezkurren antzako gaurko partidua sekulako garrantzia dauka, eta argi dakauna da, ba, gure bi partiduk irabazialin baitego, aia zuzenen finalea sartuko gehala, finala gure esku daukau, eta bueno, ideia horri eutxiz, ba, animutxu gau. Sorte izan, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko.
Xabi Tolosa errekuperaturik eta lanerako prest badaki. Bere bila joango direla. Altuna buruz gain pasa eta Xabi Tolosaren bila joango direla ura behartzera, ura bortxatzera. Baina esan duen moduan, bueno, hori askotan bizi izan du. Eta ongi mentalizaturik etorri da. Buruz ere, ongi prestaturik. Eta bai partida gustagarria, alean da biziko tantotan. Eskutza astintzen ari da, eta eskuinez oso urruti jartzen. Ezkerrez beti egiten du hori, gozatu eta arrotu eta nik uste oraindik ere erraztasun handiago egiten duela naturalki, baina eskuinez ere ia denak arrotzen, gozatzen eta urruti jartzen ari da. Eta Ezkurdia berriz sekulako etorriarekin bost egindako ditu, azkenengo hau ere erre izan da. Alde guztietan zuloa ikusten du Joseba Ezkurdiak, errez ikusten nahi da erasorako non den zuloa, ara jo eta errez bukatzen nahi da. Eta zuk aipatu bezala eskuza, eh? Aipatzeko iduitzen zait, hor afizionatu senior mailan jokatzen zune, batzutan nahi eda hankageldirik jokatzen zula, baina profesionaletara salto eman du nezkeroztik, nahi iduitzen zait pilotan bila asko zobekio joaten nahi dela, hor nabari da, hor lan nahiko dela pentsatzen du. Beste ba! Hau da, hasiera, hau. Zazpi eta bi. Eta hasiera zaila izaten nahi da bizko bat, bainatentzako, eh? Kontutan hartuta arkaitz eskuza asko gozatzen nahi dela, frontisen boian jotzen nahi da eskuin horrekin, azkarra ateratzen zaio eskutik, eta gero hasiera ti Joseba Ezkurdia inspirazio ikaragarrikin jokatzen nahi da. Eta Pello Etxeberriak partida etetea erabaki du. Egin dezagun geuk ere utxarte bat. Zigorra Jonisti Zazpi eta bi aurretik Ezkurdia eta eskutza partida enetan distiratsua jokatzen ari dira bi gorriak atzelaria ezker eskuin astintzen eta Ezkurdia garrapatu ala bukatu. Jaso, rezustak. Pello txokoan deja da azkarra eta onna, baina iritsi eginda eta jaso egindu. Arbizuarrak. Keinu. Leku txarrera. Eta hori gora joan zaio. Baina oso pilota zaila zuen. Atzerak etorri behar izan du, eta gainera bazterrari txatxi egintzaio azkenean pilota hori. Mari Ezkurrenarekin da Elena. Jon Mari Ezkurren, arratsaldean. Arratsaldean. Zer modu zaude? Ongi, partidu hau jogatzeko gotxu, berotzen hasten garen da partidu polita. Bueno, aurkarientzat garrantzitsua, eta zuentzat zer esanik ez, gaur, 22 bira, iritsiko ez pazeinate, kalean zaudete? Bai, bueno, azkenean semifinal batzu dira, ez? Ba, genekin, ba, lehenengoa galduta bigarrena seguruenik, ba, kale doa izango zela, eta ala da, ez? Galtzen badugu etxera, da irabaztekotan, ba, oraindik aukera asko izango ditugu finalean egoteko.
Hemen bertan, Eguberri egunez, bibikote hauek elkarren kontra izan ziren, eta Jokin Altunak eta Xabi Tolosak irabazi zuten. Parti hori ikusi da, irakurketa egin da, usnarketa egin duzu? Bai, bueno, partid hori duela gutxi ikusi dut, ere berriz, agia da, ba, hausnarketa ez dela txarra, nahiko partidu ona egin genuen, baina agia da, ba, Jokin asko jogatu zuela, Xabik ere asko agandatu zuen aurratzean, eta bueno, bai egon zirela tramo batzuk Jokinek ba, oso azkar egin zituela tantoak, eta bueno, hori ekidin behar dugu ala denola. Partidu ireki ikusten duzu? Bai, noski, hemen semifinaletan partidu guztiak irekia dira. Eskerrik asko, suerte izan. Eskerrik asko. Gora beratxu ibili da urtengo txapelketa Jon Mari Ezkurrena, eskuin esku horren egoerak baldintzaturik egin batean, baina eskuina ongi izan duenean, baina ikaragarri erakutsi du, eta gaur ere, ba, bueno, askotan aginduko du, eta gero, zer nolako fidakortasuna erakusten duen, horri izango da gora bera. Bai, ala ematen du, ez? Alaxe da, eskuin ikaragarri dauke, errasimitzen dut dut, eta atzelari aurkari asko behartzen du, eta bere une baldin badauke, egizan Jon Mari Ezkurrenei ustea lan zaile da, oso zaile da, bai, kontutan hartu behar da, berare posible da, frontoi honetan desero sosiego ibiltzea, baina baita asmatzen baldin badu bere aurkarik ere, eta ala da, Peña eta Mari Ezkurrenak, edo zeinen aurka jokatzen duela ere, irabazio galdu inen du, baina hasieran behintzat errespetu ikaragarri sartzen due, ahal handiko ikotea dela gota bereziki Jon Mari Ezkurrena eskuin horrekin. Hemen erreboteko zuluan ez behin bi hiru aldiz askotan jartzeko gai da, eta horren aurka zaile da ezerrikia. Beno ba, zazki eta bi aurretik izan ditugu gorriak, baina demora gutxian, gain gainera etorri zaizkia. Bera, eta Pello Etxeberriak eskatu du atxena den aldi, eta hor dezko zi, agortxe aldatu da partidua, eh? Ezkurriak sei egin eta bi galdu. Azkenengoa errestoan. Azken unean eskuinez dio du eskutzak. Txokora Pellok. Kantxoa urrundik, baina ongi markatua. Eta motz geratu zaio arbizu errari. Atos jaun Andreo gados. Bat eta usurdinak aurreratu ira, bana, gero zazpi eta bigorri. Une honetan, zazpina berdin. Eta bai, bikote bako izan, sakea daukenen minike nahi da, eh? Lehen esan bezala nik uste, ba, bueno, irtera badu, salida badu, esaten den bezala frontxetik lurren ere ibiltzen die, eta lehenbiziko kolpea aprobetsatzen nahi diena, baliatzen nahi diena bi bikotek, bi aurrelarik sakea da. Hortik aurrea, bikote bako izan dominatzaile izaten da. Ake gurutzatu azpi-azpitik. Ikain eutxia. Iru terditik. Errematatu behar izan du Pellok. Atzera orain. Besagen Ezkurdiak. Hormabikoa luze-luze. Ezker bolea txokora. Kantxoa. Iritsi eta moztu Josebak. Eraman, arkaitz eskutza, atzera, eta zabaleratu, eutxi beniate. Motzean irekia, ezker sotamanoz, baita beniatere, eta erori egin zaio, audio argazteari. 8 eta 7, aurretik dira berriz ere, Pello eta Rezusta. Bai, ara esan dut, arritu zaitelako, hor askotan arketz eskuta bost inguru hortan jarrita, naiz eskuinez, naiz ezkerrez, osongi moldatzen da irez. Lehen aipatu dozo, matxe dula gustatzen zaiola, lauter dinta eskuz banakaitzea, eta nabari zaio, eta ikue dela. Eskuz banakako errekurtso asko dike pilotari honek. Airez eta kantxan jartzeko garaien, eta nabari zaio hori. Eta lehen esan duzun are ikusten nahi ga, bereziki Joseba Ezkurdia. Txapelketako partidu ez da, pilotari beti irabazi nahi du, itabire iritsi nahi du, baino irabazi beharraren estua sunoi ez daukea,
eta erasokorrago jokatzen esango nuke bi aurrelari. Aukera ikikinen erasora sartzen die. Eta lau zenbaki dun pilota atera dutenetik. Tanto guzti guztiak urdinentzat izan dira. Atzera Pellok. Jaso eskutzak. Illa. Zenoztarra ez da sartu, rezustak astindu, boleaz. Zer nolako erraztasuna, eh? Nolako marmarra sortu duen. Zaleen artean. Eroritako pilota, Pellok atzera eta baztertu. Ongi Itxaron eta Jaso. Este boleak adabat. Sokoan, orda Arkaitz. Errazago iritsi behartzuela zirudien, motxa margeratu zaio, azkenean ez dakit, ez ote jokaldia egiten saiatu. Bai, nahi ale ditu zait, eh? Txapapera joan zaio behintzat, bederatzi eta zazpi, eta zazpi tanto, segidan orain. Bote, apaltxa marragindu pilota horrek. Eta ala saiatu izango da, bai, jokaldia egiten. Ai, lengua azten ere esaten ginen eta alaxe da, ezaguarri hori bado pilotari nio. Beti egon behar duen toki neotzen da. Eta horrela da, errexago iritsi bertzula zirudien, baina aldi beren ere hortzegoan, itxuiken zegoan. Lauek hortan hankak jarri eta... Ongi eutsi dio Etxeberriaren sakeari, gantxoa loratu xamarra. Eskuinez, rezusta bikain. Ai. Honek ere marmarra atera. Bai, zortzi eta laurdenera jo du eskuinez. Txapapera Etxeberriaren nakoa. Engainatu bai egin ditu aurkariak, baina ez da gainean izan. Jokin Altuna. Jokin Altuna, bai, ametxari da berotzarik eta egiten geldirik dagoela eta elkarrizketaren zain, beraz motivazioz gainezka dago amezketako aurlari. Arratsaldeon, Joki. Arratsaldeon. Zer modu? Ondo, erki. Bai, ametxe, ikusten zaitugu gelditu ezin da. Bueno, ogin jokatzeko partidua, ez? Zor partidu garrantzitsu eta batek ja behintako eta jarritako gogo gutzeko urrateatzeko. Aktibatzen. Bai, oida, pixkanaka, aldan botona ateatzeko kantxe. Hasiera garrantzitsu izango delako ere bai. Bai, ala, emateu ez, azken finean hilo biziko partidotan pelotari ribe konfiantza hondi emateio, marka iun aurretik astek, sensazionak inastek, eta bueno, ea lortze duen, bakigu aurrego tantotan bakarrik ez talara bakiko partidu, baina bueno, bai horrek konfiantza desintea emateu eta haber, ondo arte lortze duen. Bueno, beste nahaztuta, zeuek irabazi beharra daukazue. Ba, hala da. Azken finean, lehenengo partidu galtzezunen, bigarren goia behartuta tortezea, irabazin beharra daukazu. Eta, bueno, partidu, kompromiso handiko partidu da, baino baitare partidu beharra, urten zehar olako partidu jokatu nahi izate jesu, eta, bueno, irabazte badeu, pausa handi emate deu, eta galtze badeu berriz, ba kalea, ez? Baina, bueno, mentalizauta, gure lanak jensaiatu behar deu, ikuste ondo gaudela, lehen goko apena izan zen, baina hori jaztuta dau, eta gaur-gorko lana iten ondo segatu behar du. Txura guztien arabera, Xabi Tolosaren za partidu zaila izango da, baina zuretzat ere bai, nola baita ere, zure gainedi pasanoeko nahiko dutelako pilota aurkariek behin eta berriz. Bueno, esango nuke, Mari Eskurrenan kontra jokatzeanen partide, aurrelari guztintzako dala oso partidu zaie, egun baten igual geixo galduko, beste baten gutxigo, baina argi, Gautean da, pelota ikaragarrik entzeula eta oso altu biltzeu pelota, ez? Eta bere kontra jokatzea ez da zaie, dago gaina Jonander kontra jokatzeko daun aurrarik inkomodonetakoa da, ze sartzean bakoitzen asko arriskatzeu, eta egune balin bau bat anto pilleikeu, ez? Bikote zaie, baina, bueno, irabaztea lortu du behaiei, eta gure ezaguarri dazkauta hortan, segiatu behar dugun. Ezan, eskarrik asko. Eskarrik asko. Gogotsu, oso gogotsu, Jokin Altuna. Pello Etxeberria, sartu eginda hor ere, eskutzak eskatu eta ezkerrez bikain atzeratu. Ezkurdiak txokoan, txapapera joan zaio, aurrekoa ipareta doktorea izan da. Eta hor eskuinez, badakigu, eta gaur ere, gaurko partida honetan ere erakutsi du, zenbat gauza egin ditzaken, txokoan moztutako bat izan du, zabalera luze jotako bat ere bai, eta azkenengoa, jarrera berberean normabikoa. Ba, gaina kolpe guzi hori beso ziten do, eh? Ez da izate, ta, beso, agin beso indartxu edo, indarra hundi edo, eta batea zein bestera, eta alde guzita besoak inbakarri jotzen do, eta ez da errexa antzematen zein behar du. Gaina, abiedura ikaragarri nateratzen da zei oskutik. Oain kontan, tanto osona, ezkurdi ere joan zei hotxapapera, baina aipatzekoa,
eskuzan tantoa, eh? Nola luzatu dun. Eta nola egon den ere bai egon bartzik toki, beste pilotaka da batez. Barruan. Erki bildua. Eskutza. Este, ba, este eh? Pilotaka da indartsu bat, errebote ingurutik, rezustak, eutxi. Boztu. Ezkurdiak. Hor aurretik asko gozatzen, eh? Lau lauter inguru hortatik. Oso urrun darabil, orain erki itxia, luze-luze. Gaine. Ezker hor marantz gainera, tanto aparta jokatu du hau ere, Arabar gaztea. Amarna. Oso onare. Hau ere ze esku gozoa den, eta hor lauter inguru hortatik ia dena gaida gozatzen, eh? Lasai egotortzen zaio pilota, atzetik aurra iotekore denbora geixo ematen dio. Pilotari luzea da, altue da, beso luzea da, eskugozoa, eta erre xatzeatzen dut, hauen kontan bintarterare zehon gillo du. Hogeita bos minutu terdi partidak, 244 pilotaka da, amarna eta sakea ezkurdiak. Ezkerraldea gaina askotan, eh? Ezker pareta bilatzen. Horren geitsi berriz ere. Ezkurdia. Ez du asmatu, txokora peio gabiadurarekin. Jaso ezkurdiak. Horren ere nola etorri den zabala zaintzera eskutza. Bai. Oso ongi ikusten du jokoa. Bai, oso errexala da. Baztertu egin zaio eta eitia bat pozoitu. Bergarako atzelariari lan erdietan 249 pilotaka da, 11 eta 10 gorriak aitzinetik. Eta guantxa aipatu dozo aurretik ere eskuza beidan ontzegoan hemen Zabalen. Eta hori gauz oso garrantzitsu da ere bai pilotan, bereziki atzelari bat entzako. Eta txokoa zaintzera joan behar duenean ere erraz ikusten du jokoa. Eta gero aurrera joan dakoan aireko jokoarekin halako konfiantza eta erraztasuna dauka, buruz gain pasatzea ere ez da erraza. Eta ez toki oso gutxi uzten do aurrelari aurkarintzako. Bai, eta gero da denen bezala gauz eta aurreatzea ikaragarrizko doai ezaugarria da. Eta hau jenda aurreatu aurkariz indarduna. Bera, oraintxe ere oso aurrera joan da horre pilota, txokoko pilota baten beldurrez. Eta ondoren eskuin boleaz eta ezkerra irez bikain eutxi dio. Orain ordea Pello Etxeberriak oso ongi moztua, ezker horman sartu gainera, 11. Eta partidu oso bizie ikusten naiga, eh? Entreten igarri, aurrarik asko sartzen jokun, eta batez ere abia duran darabilte, lau pilotari pilota. Etxeberriak bost egindako, galdutako bakarra. Ezkurdiak denetik gehiago. 8 egin ditu. Lanerdietarako 8. Galduak 3. Eskutzak batekin eta bi galdu. Rezustak batekin eta bat galdu. Baina gehiago otan agintzen ari da gaztea. Rezusta baino. Lau zenbakidun pilota berriz ere kantxara. Ikaile utxia. Ze zartada. Bederatzi terditik eraman eskutzak Pello ezkerrez Ormabikoa. Iritsi eta nola moztu duen. Jaso Pello. Beñat. Gora joan zaio. Gora joan zaio. Pena izan da. Jendea txaloka. Eta jendeak txaloka. Galdu egin du, baina txalo. Eta nola. Txaloak ez, alamoduzko txaloak, eh? Ganoraz jotakoak, gogotsu jotakoak izan ere,
graziarekin galdua izan da. Hemen duzu, Ormabikoa ez da txarra izan, baina Joseba iritsi eta bikai moztuz irrista zoragarria izan da. Jaso Peñok. Oso zail, Eta gero hemen behir aurre aurretik, baina galanta eman dio. Beste zenbait pilotalekutan balekoa litzatekeena. Hemen goian izan da. Amabi eta amaika ez da dila eskasagoa izan bigarren erdia. Amabi eta amaika, Etxeberria eta Rezusta aurretik, eta Jonander Peña du orain ondoan Elena. Bai, alaxe da, Xabier, hemen txandut Olosarra, Jonander, arratsaldeo. Bai, berdin. Bueno, kaldu eta kalera, somatze alda tentsiorik barrenean? Bueno, bai, ez. Azkenen, txapelketan puntu oso garrantzitsun gaude, baina, bueno, aurrekone esan nun, dala bi aste, bi aldi zion ginen situazioetan aste buru berdinen, eta, bueno, situazioa galduezko kalea, baina irabazizko beste aukera bat eta horri helduko diogu. Bueno, gustatzen zaizkizu zuri horrelako partiduak, az egiten zara pilotalekua ere, gainezkaztuta esango, baina giro bikaina dago Ibarren. Bueno, hazi ez dakit ez, azkenen, nik garbi haukatena preparatzen baina izo entrenatzen badet partidu hauek jokatzeko ilusio horrengati dela eta oso gustatzen dut. Jokinek esan digu, oratxo esan berri digu zu zarela aurrelaririk deserosona zure kontra jokatzeko. Asko arriskatzen duzulak. Nik ze esan beharko ez behar dut ez da egit. Bueno, azkenen nisa jatzen ez agresio jokatzen, gauzak ondo iken, batzutan ez zait ateatzen, baina garbi haukatena bere kontra hemen astelenan jokatu detenetan ze panorama euki deten, eta saiatuko geha. Gauzak serio egin, abiadura ematen pelotari, eta bion arten gutxi galtzen den. Da, aurreko horiek ebitatzeko zer egin behar duzu, Jonande? Bueno, azkenen zaila da, ez? Jokinek asko naste zaitu, askotan behar naste zaitunen hortik ateatzea ez da erresa izaten, movimentuk dena onduin behar da, saiauko gara, ez? Jonei, esan diot ez, azkenean hemen bilo joatu behar deu, ordena duta, bai defensan, bai ataken, eta berba, ondo jogatzea dukuen nora. Zorte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Peña bigarrena. Bile edo biziko, lehen biziko partida ez dute, hau izango ez? Hortengo txapelketan. Mordoske izan du ditu, txapelketan. Bai. Baina hemen dira, bizi-bizirik oraindik. Lehen jardunaldian galdu egin zuten Elordi eta Zabaletaren kontra, baina gaur irabazirik bizi-bizirik helduko lirateke hirugarren horretara eta egoera horiek kudeatzen badakitela erakutsi dute orain arte. Dejala bikaina izan da Ezkurdiaren abaita eskuin sotamano hau ere Jaso Beñatek. Ezkurdia, txokoan dejada ona, Jaso Peño. Bigarrena. Baina bigarrenean eramana izan dela adirazidu. Unai Arrizabalaga epaileak. Amabi eta mairu. Denak ez dira, dos non bait. Nik uste garbi zela bigarrenen, Peño Etxeberria berak ere ezto protesta. Nahi gabe protesta ateratzen baita eta. Eskutzak azkarrasko jaso du eskua. Bai. Eta, larri, bai, bigarnean izan da, baina oso larri. Bai, oso. Oso, Lurra ukitu berri zuen. Hor duzu. Ja, beti gorazi joan. Bai, bineo. Eta epailearen zat, etzen erraza gainera, hori ikusteko. Epaila oso gilarrita zegoan, Ja, lehenengo kuadroan edo aurraxio zegoan ikusteko. Ez etzen erresa eta eharki hartu du erabakia. Eta tanto hontan pikei muitu de gorri bat ilota, Eta bestaldetik hoxe, aipatzeko aurdinen defentsa zenbat gauz, on inbehar izan du dituen gorri tanto bukatzeko azkenean. Gainean. Eharki eskutza. Zazpitik, Rezusta, erori egin zaio. Atzera Josebak. Bai, hau pilota berri eda okerrezpan hau. Iluntxegoa da, oso azkarra da lurren. Bai, hau datzen baki duna da. Horain arte, erabili gabea.
ez da aurreko orman eta askorik beste batzuk ezain beste irteten. Baina gero ongi gozatu beharreko horietako da. Era bat gozatzen ez baldin bada, oraintxe errezustari gertatu bezala. Erortzeko arriskua. Txapara joan zaio amairuna. Zemagarren berdintzea dute. Anna, zazkina, bederatzina, amarna, amaikana, eta orain amairuna, seigarren berdinketa. Baita pilotan aipatu dozonez, bai, izaten da larru bat ola iluntxegoa, larru finagoa, eta maiten du eskutik irrix bezala iten dula, kanpotik behitutare, eta honek ala irudipen hori ematen du, bai. Beste batzu zuristagoak izaten die, larru gozoa, nola baita esaterren, eta eskun ere gozatzeko erresagoak diela ematen du. Mutzeko igual ez, horren erresak, baino... Ara, orain berriz, oso oso bote txikia egin ditu jota horrek, eta kolpea tiratzerik ere ez du izan Joseba Ezkurdiak. Gaur partida nagusia txapelketakoa dugu, Altuna eta Tolosa, Peña eta Mari Ezkurrenaren aurka, eta jardunaldiko pilotari oberen hautatzen lagundu nahi diguzuenok, eitb.eus zeharmarra pilota helbidean duzue horretarako aukera. Eta baita, kamiseta ofizial baten zozketan sartzekoa ere. Amalau eta amairu. Eta ikusleen artean gaur Ibarko astelenan batita dukazu trinkertista eta txapeldun handia ere etorri da semeala bakartuta gaurko jaialdi ikustera. Orain dela iru bat aste edo Iruñera joan nahi eta sarrerari gabe geratu ziren. Eta inundik ezin lortu. Balekoa izan da. Eta... Atzeko baranda borretara. Bai. Amabost eta amairu. Ba, esaten hasi naiz eta atikia dukasuk orduan ere ilusio hori zuen. Familiarekin etortzeko joateko ilusioa Iruñeko Labritera. Orduan ezin izan zuen, baina gaur bai, gaur hemen da. Baita azken urte askoan, eskuz banaka naiz binaka triketen... Eta un pilotariri gounen eta goa zudike gabe. Punte, punte, puntekoa. Eta buruzburuko finala jokatu berri du gainera. Luis Sánchezen kontra. Eta oso ongi hasi zen gainera. Baina azkenean Nafarra nagusitu zitzaion. Pello Etxeberriak azken unean aurkaria engainatu egina izan du jarrera aldatuta. Gantxoz ez bolea sartu da. Baina gaizki joa, txapapera, edo lurrera, amalau eta amabost. Eta postiro hortan erti moldatzen da gaina Pello, eh? Engainatuta zuen ja, Joseba Ezkurdia baino. Baita da gero trinketari dagokion, Xabier, kontu ere atea da, ez? Iker Espinal hasiko teden bai? Trinketen bai. Edo aun munduko txapeldun, frontbolen, ezker pareten, afizionatu mailan daun. Onen, hortxe edo, punten, eta guain. Trinketen hasiko teden, eta entrenamentuen batzuk inote ditun, eta earki moldatzen dela doi esaten da, behintzat. Oire ala baldin bada ikusteko izanen da. Bida. Haze pilota eraman duen eskutzak. Nik uste barruan izango zela. Pasatzen utzi izan badi, orain berriz boleak, ikaragarria seitik. Ezkurdia, rezustak eskatu eta atzeratu, eraman arkaitzek. Peñoren zartada, bolea zeutxi. Eta gero txokoa zaintzera abiatu gainera. Rezusta, ezin pasa. Este boleak adabat. Joseba. Ongi. Jokoa lasaitu. Zortzitik zazpiter dira. Rezustak ere. Erra. Eskutza, zortziter ditik jaso. Kantxo ikuskarri aio du Peio Etxeberriak. Eta zer nolako erremate sorta ikusten ari garen. Zazpi egindako ditu. Peiok, horietatik, patatzean, errebotean sartutako pilota. Eta gainerako seiak, airez. Baita, izaten digauze batzu nabaritzen dienak eta pilota zaleak gozatzen nahi da ez. Gustora daula ikusten da. Txalo asko iten eta... Gozik daula partio nahi behire eta tanto bikaini izan du da, eh? Batetik ze defentsarak usidun. Eskuzak eta gero peinatek ere nola eman dion eta bukaera pelona aparta
oso ongi jokatu tanto hau ere. Trinketea aipatu dugu eta Riozaprenen informazioa. Parda amateur mailako buruzburuko bi finalerdiak Zuraideko Xilar Trinketean. Eilande Oartegarai 40, David Barrenetxek 36. Eta Iban Antxordokik 40, Peio Etxeberrik 32. Esker Riozapren. Ai, urrundik joan beharra. Beñatek baina Iaso ezkurdiak atzera, Peio lagundu dior. Moztu. Erki. Resusta. Olea luze. Oso, oso utzia, baina iritsi ingo da. Iritsi eta ongi atzeratu, boleaz bikain berriz ere. Ezkurdiak Ormabikoa. Bikaina izan da, eta Iaso Peio atzera ora. Bai, hemen da Etxeberria, baina ez zaio eskuan behar bezala sartu. Zaila zen, oso, oso, zaila zen. Trafiko ongi ez egoare bai hor. Eta Gibelka etorri, eta ia pasatutako pilota. Ez zin izan du Iaso. Berriz ere aurkira. Zen Oztarra. Amabost eta amasei. Eta datorren ostiralean jokatu behar du buruz buruko aurrekanporak eta atariko partida, baina honek ez daki intensitate basuan jokaz. Ez gaina askotan partiu bera gerera matzen zatio, eh? Irabazi nahi hortan sartzen zabarrenen, eta ja ez dozu ikusten ez zurrengo asten zer dozon, ez hortik irun eta zer dozon ere. Eta Zabaletik eraman duen pilotaren ondoren ikusteko izan da nola zutitu den, eh? Bai. Eta lehen aipatu dunare, bai, jendea ikusten da gozatzen nahi dela, gustora daula eta pilotari gorire nabaritzen baito, eta beste pixkoa gehiago, eta... Bai, transmitizen duen partida. Bai, eta ja hori da, eta ez doi arriskurik ikusten, Zabala, Iban Barbadu itxutxun, Zabalea, eta... Goiko armainetako irudiak ziren horiek. Giro erra daukagu, Eibarko astelenan. Begira, berriz ere. Errebote gaineko irudiak. Eta astelena zaharraren irudi ahar bat 1904an inauguratutakoa da pilotalekoa. Begira, begira. Ja. Aze jendetza. Bai. Hor kontrakantxan ez dago leku askorik, eh? Jende alurren eserit eta... Gazte asko, eh? Gau. Gazte asko, bai. Bai, hor goian gazte asko izaten da hemen. Bueno, hemen eta Labriten eta sarrera merkexiagoak eta eta 120 urte beteko ditut atorren urtean astelena pilotalekuak eta oraindik ere izirik, oraindik ere zirrara eragiten diguna etortzea. Bai, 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 bai. Bai, nabari da zerbait berezio dela Ibarko astelenak, zerbait berezio badauke. Eta lehen eskuzagatik gai ginen eta pilotari gaztek ere debute egiten duen eta Eibarren jokatu behar duen lehenengo partiduet zirrara berezi sortzen di hori bai, eh? Badakilako hemen jendea badaula, pilota zale asko badaula, ba, pilotari historiko asko izautu duna hemen jokatzen eta no, hemen azterketa bat balitz bezala, eh? Hau gain ditu barra dauke, ba, pilota zale horren aurren. Izaten do, holako sentsazio berezi bat eta urduritasun berezi bat ere. Ba, Donostiako atano hirugarrenean jokatu zuen, ongi jokatu gainera. Lehengoan Gasteizko hogetan, gaur Eibarren, eta ari da, ari da. Pilotaleku garrantzitsuak. Profesional mailan ere ezagutzen eta denetan ongi jokatzen gainera eta egin dezakeenari buruzko informazio oso oso baliagarria ematen partidaz partida. Eta atzelari gazte biziki intereskarriak pasatu dira profesionaletara azkenengo hilabeteotan. Eskutza bera, Morga Etxebarria, Iztu eta Urbiletik jarraitu beharrekoak. Beno, ba, partida amaseina berdintzea lortu dute gorriek, baina Ezkurdiak Ormabikoa txapapera. Amar egindako,
lehendabiziko erdia oso oso distiratsua izan du, bigarren erdi honetan gehiago kostatzen ari zaio. Amaika eta zenbat ziren? Amaika eta amar zihoa zela, edo amaikana zihoa zela, zortzi egindako bazituen, orain amazazpi eta amasei doaz, eta amar egindakorekin dago, galduak bost ditu. Pelok zazpi egindako hiru galdutako. Untzamarraren sakea. Sakeona ongi moldatu da. Atzira Etxeberria garrotu gabe, bolea bikaina Josebak, eraman Pelok. Ezker zehar bikaina, eta eskuinez ez zinaso Bergararra. Amazazkina! Bikolpe ederrak izan du die Joseba Ezkurdianak, eh? Lenda biziko boleak adaura. Pelok ez du arrotu, eta hor... Arrotu ezean ez dago Ezkurdiari pilota buruz gain pasatzerik. Eta hemen... Eta gero berak jaso duena ere zaila izan, zaila. Eta gero hemen behetik nola ireki duen. Abiaduraz gainera. Baita, beinarrez usta prestegoan, eh? Bino azkeneko momentur arte gorde baito kolpea. Eta eskumoturrekin txak indo eta horre pixko bat beranduixo abitzea eramando. Beinarrez usta eta ez da nahi bezala iritsi pilotara. Eta Benjamin Azkanoren oinetara joan da. Arrastaka, baina... Ez dio, zirkinik egin. Eskutza! Rezustak eskatu eta atzeratu. Motxa markeratu zaio eraman, gero txokoa zaintzera abiatu da berriz ere. Kantxoa zoragarria, ja. Kainia. Airez egindako zazpi pello. Bestea errebotean. Eta lehen da biziko eten aldi luzean tanto bakarraren aldea ziritsi dira urdinak. Eta bigarren honetan, beste horre beste. Hemezortzi eta amazazpi. Partida. Enetan entretenigarria doa. Ea bukaera ere alakosia den. Hemezortzi eta amazazpi. Etxeberriaren za sakea. Berroita amaika minutu. Laureun eta hogeita zortzi pilotaka da. Laurengo ostiralen dopelio Etxeberriak esudanakagoa da partiu gorra izaten nahi da beretzako. Esan nahi dotor... Ezkurdia eta askotan, nahi da jokun ere bai sartzen, eta dena dakiuze ritmo sartzen dio, bere jokatzeko modu epeionare ala da. Fisikoki ustu iten da, eta nabariz, aio arpeginta hemen atzen, eh? Artu esigente izaten, nahi dela beretzak gore. Ez du hor bat ere asmatu, Pelok. Ongi errez usta. Otamanoa lurrera. Ez du ongi jo gainera. Paneri dituz pixka bat diferentzia hoxe izaten nahi da, eh? Gorri pilota geixio galtzen nahi dela urdina baino. Igual dizdira gutxioko gauzak egin dituzte, Pelo Etxeberriak errematea partak egin ditu, eh? Eta Beinarrez ustari igual ez da, hainbestel oain gehiago luzatzen nahi da, pilota iruditzen zait, baina eskuza bezin beste igual ez da luzatu partidu guzin zehar, baino, hankaz eta beti bezala lan bikaine iken, eta lan sendoa iken nahi dela, sendogoa iken nahi dela iruditzen zait, eta horretxegatik orain arteko bitantoko diferentzia irudipen hori ematen dit. Olea zerantzun dio Ezkurdiak. Eskutza. Olea zabalera nahi zuen, ez da oso zabalean izan Ezkurdiaren zabalerago. Arkaitz. Atzeratu eta Rezusta aurretik ere behin baino gehiagotan lortu du gainera.
Zuzta zabaleran zekartzea, orain ezkurdia bezalaxe. Ari nintzen da bineat, baina hemen ditu behar bezala tinkatu zolan oinak. Hemen zortzi eta emeretzi. Hemen zabale etorri denen, zut esan zona ez dikio hankagu jarri eta soinu arraroare indo, hor lurren jarri dikio, nahi pixka bat eskoordinatu bezala, edo irriste edo ez dakit zein duen, baina hemen ez hor ez da, bai. Eskineko orkatila. Finkatuta bezala do, gendik zaio. Hor. Da, pixka bat, ies egin dio nik uste. Ezkurdia. Arro eta luze ateratakoa pasatzen utzi dio Etxeberriak. Rezustak ozta eramandu Ormabikoa, baina ez da berak nahi beste zabaleratu eutsi peio. Hor da berriz ere. Eta ezkerka da zuzen askoa. Eta tanto. Horain ere nola joan den. Zein ongi ikusi duen. Zein zen bete beharreko zuloa. Eta ero ezkerka da frontis erdian joa bizi. Eta bazterretik bazterretik. Eta hor bere ala biatu da. Seikun, jo aurretik, eh? Atzetik aurra jotako inertzi horrekin txak, eta bida nola gaiztotu zaion, peinateri. Etxeberriak bolea zerantzun dio. Aurreko tantoan eun lauro goita, ez eun urdin ziren trabesak, eta orain emeretzina berdintzearekin eun gorri kantatzen sumatzen ditu tartekaria. Atzera arrezusta. Eraman arkaitze. Bolea ederra. Zidio bolea gata. Jaitxi, baina erdira. Peio kaizki jotakoa. Kontuzor baina. Horri. Bolea jaso arkaitze. Eta Peioren ezker gantzoa kanpora joan da. Ogei eta emeretzi. Eta pilota zaleak asko gozatzen. Bai, bai. Txalo zaparra da. Asko. Eta indartsuak jotzen. Bai, hemen lan handi induna peinarrez usta da, eh? Asko ibili berri izan dugu atzea eta aurrea. Eta hemen, hortxezun ba, eh? Igarren kuadroan zuen pilota. Baina lehen esan duna, bikote gorrik ere estutik emaito, biek ere hor baita ude aurren. Eta, jo, lehen bai, lehen inbara errematea, gaina ez etortzeko. Eta ez da horra asmatu ez. Amazazpita, emeretzi joan die, eta guain tanto bat goitik. Bai. Horri. Sakea motz motzean. Ja, sobeinate. Erra bolea, no. Kusilar. Azekatza eman dion. Amabi egindako Joseba. Ogeita bat eta emeretzi. Lau tanto jarraian eginik, irauli egin dute. Bai. Baina oraindik ez dute amaitu. Bat gehiago behar. Bai. Eta ematen do gaina guain. Azkeneko txampa honetan, Josebak, ja partiun bukaera da, eta beste puntxu bat eman mardiot, edo beste puntxu bat arriskatu behar dut. Honeako do txarreako. Da ongi ateatzen, nahi zaio. Hor bolea ginez asko asmatzen txoko alde. Entzun, entzun. Zer nolako txalo zaparra da. Eskutza. Ezkerrez jarri da Peio, txokoan aze errematea. Aze errematea egin du. Hor naturalena atzeraka etorri eta eskuin ez diotzea zen, baina ezkerrez jartzea erabaki du. Eta txaparen gain gainean, eta oso motzean jotakoa, oso. Eta asko behartu du, ezkurdia, behira.
hemen ere asko arriskatu do Pello berak ere, dio bizikasi. Hogei eta hogeita bat. Al principio tenia un poco, pero... Berdin eta asko izan dira. Hago... Bederatzi. Gaizki zenbatu ez baditut. Eta oraindik beste bat amargarren bat ere izan daiteke. Bost zenbaki duen pilota atera dute. Urdinek. Honekin lautanpo dituzte jokatuak. Bina eginak. Etxeberriaren sakea. Jaso Ezkurdiak. Hormabikoa, horda Joseba, iritsi eta moztu. Erki zabaleratua, zoragarria izan da. Zoragarria izan da. Bikaina benetan. Bai. Amargarren eta azken berdinketa. Tantoa, zaila zen, olako... Zaila zen, zaila zen. Ezkurdia zepilota dara iritsi den, eta hor heltzen denean... oso behartuta heltzen espada behintzat abiadura ematen dio, eta hemen begira heldu eta beso utxez, baina iurritu egin du, eta bebetik nola neurtu duen zabaleko arrastoa. Gero Pelloren erreakzioare ikustekoa, kanpora igateko beldurri. Hor makur eginda geratu da, eta gero epailei begira, eta Abel Barriolaren harridura ere ikusi duzue hor azken erremate horrekin. Kusgarri izan du da, bai, eramatzeko etzen gutxi esan nahi dut abiadurekin baitzatorre eta horri gaina erantzizko nahi duzon tokin jartzea eta inorrez da tokin jartzea, oi, oso zaila da. Ba, lehen da biziko tantotik esan dugu, bai ederra, bai, eta bai, tanto zirraragarri asko ikusten ari gara, eta horri erantzi behartzaio, emozioa, eta... Eragin dizkiguten zirrarak. Ikus dezagun partidako azken tantoa. Eraman eskutza. Rezusta, pozatu gabea. Joseba. Kanpora joan zaio! Aukera polita zuen. Arrisko hundiak hartu ditu. Hor kantxa erditik jokaldi hori egiteko erabateko zehaztasuna behar da, eta horretan txeut segindu. Hogeita bi eta hogeita bat, garaipena, ibili eginda, Etxeberria eta Rezustaren zat. Eta azken tantoetan, ba, emeretzi eta amazazki Urdina gaurretik, hogeita bat eta emeretzi Gorria gaurretik, baina berriz ere azken irauli bat eman diote partidari, eta Urdinek irabazi dute. Txapelketaz kanpo kanto batez geratu ziren Amorebi eta Etxanon, eta gaurko hau kanto batez irabazi dute. 500 eta bat pilotakadako partida, ordu bete eta minutu batera iritsi ez dena, eta zuk esango diozu Elena protagonistaren bat ondoan izan dezazunean eskatu hitza eta bere ala joko dugu. Bai, ba, ondoan daukat, Peio Etxeberria hementxe ari da, izardi patxetan dagoelako, eta hementxe ari da jertxea hartzen, eta bai, nik uste dut prest gaudela, une batetik bestera, elkarrizketa egiteko. Bai? Bai, aurrera. Peio Etxeberria, ez dio gutziko jertxea hartzen. Peio Etxeberria, zoriona. Eskerrik asko. Amar berdinketa izan dira partiduan. Bai, bueno, partida polita, ez? Uste dute tanto asko egin dugula, eta bueno, partida polita tera da eta konte. Ikusteko oso polita, oso gustagarria. Jokatzeko zuk esango diguzu. Bai, polita, ez? Azkenean, bueno, beinatekin, bueno, espina hori kendu dugu biok, gaur irabazita, eta bueno, pozik. Hoita bat eta emeretzi, atzetik zinaten, eta tira, azkeneko hiru tanto, kerreskan, tantoak kerreskan egin dituzua. Bai, bueno, suerte igual pixka bat ere, Joseba hau ere kanpora bota du, eta bueno, gure alde erori dira tantuak, ez? Eta azken aurreko tantua, zer egin duzu hor? Bueno, bai,
ia kanpora joaten da, baina bueno, gaur sartu da eta esan duguna, oso pozik. Dena den, zure erronkak jada urrengo ostiralean jarrita egongo dira, noski. Ez zote duzu gaur, paliza ondi xamarra hartu, ez altzara, gaur indarrustu geitxo kontuan izan da buruz buruko aurrekanporak eta jokatu behar duzu, lelezken horren kontra ostiralean, larraintzarre. Bueno, ez. Eskuak ondo daude, partida hau gainera irabazita, pues, konfiantza puntu hori, eta orain, ja burua ostiraleko partiduan, eta ber, astean zehar ongir bestatzen dugun. Ez dure gustuka da buruz burukoa. Bai, bueno, ez dut izan resultado asko, baina bai, ez, gustora jolastuko dugu, gainera etxean, etxe, baiarako jendearekin, eta bueno, pozik. Nola ikusten duzu orain jokatuko duten ilala biziko partidua, Peio? Bueno, partida irekia ikusten dut, ez, jone baki guzen bat ematen dion, eta justu saiatuko direla jokin erikentzen pilota, baina bueno, ikusten beste egunan ere ze partida egin zuten, eta gaur seguro ere, partida oso onateako dela. Zarionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta gogo handiz etorri gara gaur Eibarko astelena pilotalekura, ea gure aurre ikuspenei erantzuten dion gaurko norgehiagoka nagusia. Berehala gaitu zue partida nagusiarekin. Eibarko astelena pilotalekuan partidan erabiliko dituzten berotzeko badakizue, beste pilota batzuk erabiltzen dituztela, eta gero azken minutuetan ateratzen dituzte epaileek kutsatxoan prezintaturiko kutsatxoan gordetakoak, eta horiek erabiltzen ari dira, eta pilota seriorik badan tartean. Bai, ala, ematen du pilota azkarrak, ematen du, eh? Hemen, bueno, beste batzuk gara lasixegoa badia, baina bat edo beste hemen sakatu eta giroa bezala sartzen da hemen, eh? Erreboteko zulo hontan eta bai, nahiko azkarrak ematen du elurren eta. Zu gorein dik bau, zu empatizatzeko gaitasuna eta zeure burua ikusten duzu hor, ba, posible da. Eta,
Ez egie da, baina hoi egie da atzelari di pilota berri eta denen, eta dizdira hori daukenen, errestorako eta beroketa egitera atera eta impresio jendo, ala da. Bote egiten utzi ezkero eta tximista bezala sartzen da, eta askotan txarra izaten da, botein ezkerpareta jo, eta ez dakizo noratea bartzeizon osongi pilota. Azken alde honetan abel entzuten diegu Sarri Xamar pilotariei bueno, behar badar saskien dauden azkarenak edo bizienak topatzen edo aukeratzen dituztela gero xat, gastatu egiten direlako Dai. Eta bar, ez? Partiduak gogortu bala, baileta gastatu egiten dela, tanto egiteak gehiago kostatzen dela eta orduan hori entzun izan diegu azken bolada honetan bati baino gehiago hori bai, eh? Bai, eta hori egia da, eh? Gero pilota bizka bat bere bizi edo, eta lasaitu iten da, lasaitzen denen pilotari berare dominatzen do pilotari, baina hasiera baten, berak dominatzen zakio zu, eta hemen atzeko erreboteko zulontan, eta egi esan, pisu handi hartzen do, edo behintzat ez dakizo, osongi nola jarri, bere ziki ezkerparet alden. Eta Jokin Altuna sakatzaile ona da, eta Peña Berriz, ba, honek gaitzeko abiatura, ematen dio sakeari, eta... Erraza hori eustea. Bueno, ba, Jon Ander Peña Tolosarrarentzat partidako lehendabiziko sakea argi dute, aurretik erabakia zuten, itzegina zuten, ze pilota atera. Ai, oso argi den, eh? Ere, alaxe, egin dute autua, eta posta. Eta minutu erdi ba, Xavier Martin Erauskin ondoan dudalako, Martin, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, dirua, konta iguzu. Dirua altunan daldetatzen da. Egun iruro gehiri egia momentuntan itxen. Eta zeuk partidu irek ikusen duzu, favoritarik ikusen duzu? Bueno, partidu beti komplikatu bizaten die. Asi iran ala ematen do, altuna beti errespetua jartzen do, eta bere alde eta atzea normala da. Baina atzore ikusi izan da, garre eozinek irabazin lehik. Eskerrik asko. Hale ba, gero. Atzo dirua doblean irten zen enordi eta zabaletaren alde eta kaldu egin zuten. Eta gaur, ba, alde hondirik gabe atzo bezala txu alegia alde hondirik gabe atzokoarekiko egun iruro behiri gurutzatutako ezkondutako parioak alde hondi xamarra da favorito gorriak dira apustu zaleen zat ikusiko dugu asmatzen duten lehen da biziko pilota hori ezker orman sartu zaio bari ezkurrenari ezkerrez sobera loratu du bete-betean goiko txapara aldegin dio eta gorriek ez dute urdinek bezain argi. Bueno, ez dute, demora askorik behar izan, baina aurrez erabakia ez zuten sakea ez. Atera dezakegunean, alako aterako dugu hori ez zuten erabakia. Saskira joan dira, bien artean hitz egin dute, eta lehenbiziko, edo bat zenbaki duen pilota ateratze erabaki dute. Baita, gero Xabik ere esan dio, jokineri bat ezberdin eukitzeko gero, beraz, pilota antzeko egigoitio zeuro askire eta beste bat, beste era batekoa, do beste modu batekoa. Bigarren tantoa jokoan. Altuna sartu da, Mari Ezkurrena atzera. Peña bigarrena. Sotamanoz Jokin, gantxoa erdi erdira. Atzera. Gora. Txapan izan da, bai. Eno, ba. Txapa bana jo dute, urdine. Motzean jotako pilotakaren ondoren altunak, bueno, oso pilotaka da azkarra izan da, eta zer honik egiteko zuen erraza, baina oso jokaldi kaskarra izan da altunarena. Peñak atzeratzea erabaki du, eta gora, joan zaio. Luze, oso luze ateratakoa. Bai, intentzio guzikin. Seita iru laurdenetik atzera egin du punpa pilotak. Tolosa. Zabal-zabaletik anabetarra. Eroritakoa. Bolea ona altunak. Atzera Xabi. Ezkerrez osongi gozatzen hasi da eskuinez gozakaitzego Xabi Tolosa. Lehenengo tantotan. Ongi, Mari Ezkurrena, urrundik altuna, ordu, Jone. Baina, utz ondia egin du ba. Berak espero baino azkartxeago, etorri zaio pilota hori,
azpi-azpitik. Eta ez du bat ere kontrolatu. Eta hiru pilota galduak, dagoeneko urdine. Bai. Hori xe da, basai ez du beharreko. Hori da. Eta pikoteneko hori do, eh? Bultza asko iten dula, dino, partidio batzutan galdure geixko indo, partidio irabaztek, irabaztek behar duna, dino, gehiegi galdu due, gehio galdu due. Eta hasieran ikusi da, jokin altunak, hemen aireko, aire sartzeko imintzio iten baldin bado, aurretu iten daia Jo Marizkurrena. Eta hasiera hontan, ez da oso eskugozo hasi Jo Marizkurrena, eh? Eskuinekin ere. Korrezpano, pilotak ada bat gozatu do orain arte. Sei terditik. Hau bai. Hau ona. Bai. Ja, sotolosa. Bota espeina, baztertu gintzaio. Sota mano altunak. Ongi tolosa. Ezkerra ere bizi-bizia. Eta peinari eskuan katiatu egin zaio. Zuzenean sabaira aldegin dio pilotak. Lau eta huts. Mari Ezkurrena atxeden gunera etorri da. Partida apurtxo bat eteteko asmoz. Baina penaldirik eskatu gabe. Arantutako etenaldirik eskatu gabe alegia. Alau eta huts. Eta tira, hau altuna gairez egindako tzatzen bazitekeen. Beste hirurak urdinek aldutakoak izan dira. Eta hau guztia oso demora gutxian. Bai. Aukerrezpan hau, Xabier, egurri inguru aitan jokatu zuen partion jokin altuna. Askotan saiatu zen Jonander Peñan. Gantxo sartzen zenen zabalalde jotzen eta Jonander Peñan hankak bilatzen. Ta gaur ere alasira pixka bat, eh? Abia dura eman, bere pilotak adei eta luze xamar jokatu. Ari Ezkurrena. Atzera. Altunak seitik eraman, Peña ez da sartu. Joni utzi dio, honen zartada bikaina, ezker sotamano. Eraman ano eta rakxokoan ongi. Abia durarekin egindako errematea izan da, pasatu egindu altuna. Erra tantoa. Beno, oraintxe agindutu lehenda biziko aldiz garbi Mari Ezkurrenak. Bare bat zartada ehar jo ditu. Altunak seiti gaire zeramandu bat, beste hau zazpiti tolosak. Eta Jonanderrek. Erki bukatua. Bai, hor txokoan gaina gustagarri uzten du Jonander Peñak, eh? Abiadurakin dotore gainea, estetikoki ere. Eta horra aukerako harrapatzen maldin badu eta ungite maldin badu oso zaila da eramakik ez. Askotan bien tartera iotzen dut kasi. Bueno, bakarrantzitsua zen peinaren zat. Bueno, eta bikote urdinaren zat, batak eman eta besteak ongi bukatzea. Ja, pixka bat, beren nortasuna erakusten hasteko, partidan sartzeko. Bestela batzuetan gertatzen da. Atzo elordiri gertatu zitzaion gaizki hasi eta gero bere lekurik aurkitu ez, blokeatu eta ezin bererik eman. Alaxe da, bai. Sotamano indartxu altuna. Eta kendu, bederatzi eta laurdeneta. Aparte izan du da, eh? Ba, bakatza eskuin horretan. Bai, altunaren besoetan ere. Tolosak utz, bi eta lau. Azpitik etorri dako pilota zen hau ere. Garbi-garbia nola nahi ere. Gaizkio du, bi eta lau eta orain arte galdutako dezente. Bai, galdutako dezente, arrazoietako bat oidare bai duitzen zite, pilotak azkar daude lauen diken. Hemen xabi Tolosa ematxia joan da, baina oso berandu tira dio kolpea, eh? Soatzen hartu do pilota esan nahi du. Oain arte, irikiutzaik eskuinek ibiska bat jartzera joan dela pilota, oain kontan gehi otira nahi zion kolpea, baina ez dito muimentu behar, berak nahi bezalain. Peña bigarrena. Sotamanoz dena gozatu ditu jokin altuna gorain arte, eh? Eskuin sotamanoz. Aita hau ere. Hau ere, bai. Erraz. Oso erraz, bai.
ezkerra irea oinetara, eraman peinak, txokoan, hori ere jaso eta atzeratu, Tolosa. Luze, luze, eskatu, eta bildu Ione. Beste sotamano bat. Xabi, kontrakantxatik, erki atzeratua. Ezker horbarantz gainera. Pilotara da, ederra izan da anoetako atzelari arena. Bost eta bi aurretik. Ona oso eta oso bizi guzten den hasiera ontan jokin altuna da, eh? Joku sartzen denen abaritzen da. Eskuinez, sotamanoz, dena gozatzen da urruti hartzen. Ezkerrez aire sartzen denen askotan hankak bilatuz, Jonander Peñari, baina hortik aurraia nasiken dik aurkari. Hemen ikusten dare bai, Peña eta Marizkurrena. Marizkurrenak urrutitik sartzen baldin badu, ikusten badu aukera sartzeko jokin altuna, ja bere ala erne jartzen da aurreatu eta zabalalde haiken do bizka bat. Bera aurrelari dira untzeko. Sortzen duen ezin egona. Hoi da. Urduritasuna. Honek daukan, bueno, une honetan daukan bizitasunarekin eta berezko doain teknikoekin, ba, aurkari egi ez dide uzten. Zazpien, lasai egoten. Gantxoa, txapara! Aukera garbia zuen, ba, sartzekoa zuen. Baina txintxea jo du pilota horrek, sei eta bi berriz ere, lautanto zaurretik, favoritoak. Altuna eta Tolosa. Joseba Ezkurdia, arratsaldeon. Eberdin. Bueno, ze irutzen ari zaizu partidua? Bueno, ikusietena, ez da hit, faiok eta aideok itzen, baino tensioa, ritmoa, laurak ikustea, ba, pelota ongi atatzen zaila eskutik, bizi atatzen zaila, eta egizan, bueno, partiu politik ikustea. Urdinak eitxo paritzen? Bai, ba, oraingoz bai, baino handi partida oso gelditzea, azkenen, ba, materiala de bada ho, eta nik uste, ba, laurak ongi ikustetut, ba, oi, igual, pixiat opari batzuk gehitxo, urdina, baina bestela, ba, Baina gara partidu bat dago. Zuere ongi ikusi zaitugu, baina ez duzu hogeita bira iristerik izan, naiz eta hogeita bat, emeretzi aurretik izan, duzua. Bai, azken handi honetan eta gara esti dago, hogeita bira rego tantoi. Baina ez, asetik gaztea ba, lasaiago, konfiantza gehiokin, eta gauzako bekin, ez. Poliki, poliki, bueno, baina aste gorrak eta nekatu denago pixkal, baina bezala ba, konfiantza dago bekin asetik gaztea, eta berba, horreixa guatatzen den. Honezkero, jada lanean asita, urrengo erronkari begira, buruz burukoari begira. Bai, fronto jero handi ganezetik, igual aste honetan, sartu eta aurrengo entrenamendua, ez den nahi pasatzea dez, baina fizikoki bai, ja, fizikoki aurreko astea eta hau ja oso garrak izan dira, astea luzeik ezait, baina egin zama, bueno, estilo honetan dut izitea gaur jokatzeko, eta guztia, egin zama entrenatuko benak txuriz dira, eta bai, ja buru bizka ja poliki-poliki zentratuz, animok eta igoz, eta objetiboa ongi irista da, mano-manoko horta, eta berba lotzen. Eskerrik asko, Josep. Dagoeneko egiten ari den lan horren ondorioa da noski aipatu duen neke hori. Jotalekuan ez hainbeste, baina gimnasioan eta lanean serio eta beltzariko da, eta gero partidetan da behar bada eskotasun hori falta une batzuetan gaur etorri handiarekin ikusi dugu lehen erdian bereziki, baina azkenean garaipenak ies egin die eta lengoan ere galdu egin zuen gazte izan eta Bueno, eta Joseba Izketan ari zen bitartean, tanto ikuskarri duen Mari Ezkurrenak, altunak baziru dien, ja zepoan harrapatuta zeukala, eta hor etxian gainera oso pilota azkarra, pentsatzeko denborarik ere ematen ez duten horietakoa, eta ezkerre zabalean jokaldia egitera joan da, eta altunak berak sinatzeko moduko. Bai, aparte izan du da. Eta horrein berriz, errebote ingurutik, ezin jaso Tolosak. Ze bi tanto, ez? Aurreko tantoan ze errekurtso atera duen, eta hau bere-berea duen pilotaka da, eh? Atzetik aurrea pilotan bile joan, altuera ongi eman frontisen, eta hemen errebotako zuloan, eta ezkerren jarri gaina pilota, Mari Ezkurren. Lau eta sei. Sakea, azpi-azpitik indartsua, jaso Tolosak. Este pilota garbi bat, Berriozartarra entzat, eman dio galanta. Seu, eta ezker horman sartu. Ikara garria pilota garau. Bost eta sei, Xabi Tolosa. Atxeren gunera ator. Peñaren
sake bortitzaren ondoren pilota garbi-garbia etorri zaio. Mari Ezkurrenari eta eman dio galanta. Mari Ezkurrenak gaudo, ez? Aurreko tanton eta guain dugu. Horren aurka ez daute usike. Kasontan behi da, non sartu barri izan dudun airez, aurreko pilota gadan ere zein behar dozu. Hemen amarreko inguru hortan pilota arrimatu, ozkakaz etorrena. Hoi, Mari Ezkurrena meritu da, eta horretik hori iken asmatzen dunen pilotari batek, eta kasontan Mari Ezkurrenak oso zaila da aurreikea. Peñaren sakea, partida berdintzeko aukera dute. Aze, erantzune, Xabiko bai, Osana. Bai, bai horixe. Altuna, lauter ditik, airez. Atzera Mari Ezkurrenak, boleaz. Ez da iritsi hori, pilota txarrak entzearen sartu da, ez da txapagainera iritsi. Ados jaun Andreo Gados, seina berdin. Bai, eta nahi dut zau bilatzen dut ikote urdinek, ez? Partida aurrean, material aukeraketan esan zuen, Xabiri Tolosari kargatu bine iritzen zait gehiena nahi duena, dela, ba, bueno, ikotearen arriskoi gaundiena, dudai ez da, Jokin Altuna da, ba, sartu behar baldin badu, sartu daiela lauterdi, bostetik edo lauetik, hortik arrisku gutxu izan barra da, eta sartu behar baldin badu, izan daiela defentsan ere bai. Hor ja, ikotearen arrisko handi bat, kendu iken dio behintzat, hori ikea lortzen baldin badu. Lau zenbaki dut pilota, kantxan, eta aurretik jarri dira jada Baikoko pilotariak. Jon Ander Peña nabarmen saketan ematera eta Jokin Altuna pasatzera, ez di ez daion sakea moztu edo airez ez da izartu errestoan. Baina erdira, zabalaldera, beste askotan ezkerpareta joarazten dio, baina bote egin dezala pilota. Eta pilota bizi die, azkarrak daude gaur, eta errestorako beti lanak zail. Peñaren sakea. Eraman Tolosa, gila doa Jon Ander, etza Jonai bezala irten, atzera Mari Ezkurrena. Eroritako pilota. Jokin Sotamanoz. Azkarra idea bizi. Errau ere. Tolosa, ezkerrez osongi. Otamano bizinzia altunak. Eskuinez jarri da. Eta erki eraman Tolosa. Ezkerpare eta joara zizgaina hemen atzetik airea ekiditeko. Horreztu ez erregin Tolosak. Peña. Bolea ona. Atzera altunak sumatu baitu. Zabalera joan azela Mari Ezkurrena. Txokoan iritsi eta ezker horma joaraziz. Kentzen saiatu da, urrengoa ere eraman Tolosa. Motxamar geratu zaio, alere ez da txarra pilotak da. Jaso Mari Ezkurrena, altuna. Atzera berriz ere ibili egin behar berri ezartarrak, zabaletik ongi eramana. Bole altunak. Erki muitu du ba. Orain Ormabikoa bolea, ziritsi eta moztu, eskura eman dio. Sotamanoz, Jon Altuna. Ongi gurutzatua. Eraman ordea. Altuna. Eman dio galanta. Aze zartada. Eta jaso! Aze tantoa jokatzen ari diren. Tolosak ere ongi astindua. Eta eroi matera joan da Mari Ezkurrena. Etzene matera joatekoa. Baina azkenean galdutakoa izan da, baina zer nolako eskuzartak jo dizkieten pilotari. Tanto zirraragarria izan da zinez. Altunak aparteko gatzarekin jokatu du, eta pilota oso ongi mugitu du, eta hemen eman dio zartada berriz, eta begira ze pilota jaso duen Jonek.
ezker hormatik erortzen ari zela zortziaz atzetik zituen oinak. Ikaragarria. Eta gero hemen aurrera egin du Sotamanoz. Inmatera joan da. Eta ez du behar besteko kontrolik izan hor. Zazpina. Eunda irurogeita bat pilotaka da. Bete altura jartzen. Hemen zortzi minutu. Bai, eta pilota aldatzea urdine bere pilotakin minindu, eh? Garbi dominatu du hemen atzen, Marezkurrenak asko eman dio, eta nagusi izan du dio, guain gorri bere pilotaterako due. Eta bai, bueno, urdinen gatik ere ikusten da, eh? Jokin altunak erasoan sartzen baldin bada, do jokun sartzen baldin bada, bere ala, bera pasatzera joten dietizko bat, bueno, ez da hilela sartu. Altuna. Sartu egin da Peña txokora. Jokinek jokaldia ez oso ona. Atzera Peñak. Ongi Tolosa. Hau oso iluna da pilota hau. Bai, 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 bai. Larru ezberdina daukera ematen bai, bai. Eh? Iru zenbaki duna dau berria. Azkarrare bai, eh? Jokinek sartu beharrekoa. Oia, gozta, gozta, baina libratu ditu. Maria Ezkurrenak, pilota honekin arazo handiagoak izan ditzake ondorengo tantoetan ere. Pilotak distira duen bitartean ibili egiten dau. Hala da bai. Eta Ionek pilota otzantxeagoak nahiago izaten ditu. Eta erroxegoak agian, eta bueno, lehenengo partien aipatzen ginunare bai. Izaten da pilota larru klase bat izaten du, larru fin bat. Pergamino gisekoa eta egia da horrek batzuetan ere bai, berria denen batez ere sentsazioa ematen du eskutik irriz dezela ikenduna. Nonta ez dozo nosongi gozatzen eskun, ies ikendo pilota horre. Eraman, Mari Ezkurrena. Ongi moztua. Hori pixkaba gorputzera etorri zaio eta eramaterik ez. Bederatzi eta zazpi eta nahiko azkardoa partida, hogei minutu besterik ez. Baita, pixka bat igual pentsatzeko zen, batez ere materiala kontutan hartuta. Bai. Berotzen hasi direnean edo berotzen ari zirena, ja partidako pilota gatera ikustenean ikusi dugu, jo, hemen material azkarra zahogoso eta horrek baldintzatua izaten ari da partidaren lehen erdi hau oraindik ere pilotek distira dute. Erabili kabekoak beste bi ere bai beste oraindik oso gutxi erabiliak ere bai piloteo gutxiko partida doa. Asko askokoa ez behintzat oraindik 181 pilotak gara. Altuna ez dio abiadurarik eman, eta zean kasartzea egin dio. Horietan ez dago barkatzerik. Kontra erasorako pilota aproposa, izan baitu. Baina erori egin zaio, eta ez dakit horrein ez dute duten partida etengo. Lehen ere etorri gira, atxeden gunera, baina ez dute eten aldirik eskatu, orain ere ez. Hor dute Gorka Santos epailea ondo-ondoan. Batita edukazu, arratsaldeon. Bueno, gaur bai, gaur lortu duzu frontoira etortzea. Orain dela bi hiru aste asmo hori izan zenuten Iruñako Labriten. Etzen posible izan, gaur familia hartuta, bai, hemen Eibarren zarete. Hoi da, hor, gainera plaza gertziko, pixka bat, ara hemen goiukera jaundiak ikusteko, eta nire simea oso maite du altuna, beraz, opari bat bezala etokik gira hemen Eibakera ikusko partida hori. Da, orain goz, irutzen zaizu merezi izan aldu etortzerik, ona? Ba, oso giroa edera da, ainitzekin hor ikusten dut semea, eta guk ere plazera honitz hartzen dugu, eta gainera partida oso tinkatu da, beraz, momentu gozoa. Ze irutzen zaizu, amaika eta zazpi aurretik altu nahi ruarrena eta Tolosa, ze itxur hartzen diozu? Ba, hor, ara, astapen hon bat hartu dute gorriak, orain gero behizitu gidira bestiak, Urdinak, guai behiz hartzen, ez da, ikusten ditut bi ekipak oso azkarrak,
ikusiko detaietan jokatzen dira, orako partida da undiak, beraz, ala ikusiko espero dut partida pixka bat luztatuko dela eta plaza gartuko dugula. Eskerrik asko bat eta segi gozatzen, mila esker. Mila esker zue. Iragarkietara goaz. Amaika eta zazpi, Batitia Dukasu, itxasuar trinketista handiaren hitzak entzun ahal izan dituzue, ez du nahi partida azkar bukadadin. Plazera hartu nahi du eta plazera luzatzea, ostiralean Parisen jokatu zuen. Filip Bielek eta Antion Lurok irabazi zuten lehenbiziko partidan, aixe. Alexi Segi eta Inar Ugarteren aurka 42, bigarnean Einaut Etxeberriak eta Batitia Dukasu 40, Mati Ospitalek eta Iñaki Etxegoinek 27. Eta etenaldia egin dute 11 eta 7an urdinek, baina etenaldiaren osteko tantu garrantzitsuan alturak moztu eta 12 eta 7 eta partida berdintzea lortu dute, baita 7 eta 6 aurretik jartzea ere, baina orain 6-12 aldegin dute Altunak eta Tolosak, eta bueltan ez daukate parkatzerik, partidan berriz ere sartu, beren pilota atera eta berriz ere agintzen hasi beharra daukate, erremedi hori gabe. Ea lortzen duten. Amabi eta zazpi aurretik Altuna eta Tolosa, Jokinen sakea. Indarrean ateratakoa, airez Jaso Peñak, baina erasorako pilota geratu zaio Altunari, ez dio ezer asko egin. Zin dio kendu, eskuinekin. Kontrakantxatik Tolosa, ongi. Eta ongi jarri, eta hori ere gora. Hau ere garrantzitsua zen ba, 11 eta 7ko etenaldia bezala, 12 eta 7koaren ondorengo luze hau ere honen ondorengo tantoak ere garrantzitsuak dira urdinentzat, eta hemen ba, Xabi Tolosak ongi bildu du, ez da ongi jarriz. Hemen ere berak espero baino gehiago egin du irristzolan, ez da ongi jarri eta gora alde egin dio, eta hor dago aldea, egindakoetan ez da alderik. Altunak 3 egin ditu, Tolosak 1. Peñak 1, Mari Ezkurrenak 3, baina galdutakoetan Altunak bakarra galdu du. Tolosak 2, Peñak 4, Mari Ezkurrenak 5. Bai, hala da. Eta Jon. Erra pilotaka da. Oso ederra. Doido izan du lekua, baina errebotea neurtu eta eraman. Ezkerrez jotzera behartu gainera. Xabi Tolosa ezkerrez presko ikusten du, eskuinez gozakaitzego eta... Baina tira, alde batetik eskuinez beti kosta izan zaio geixiago, eta beste alde batetik ibiltzen diren pilotekin zailagoa izaten da beti. Arrotzea eta aukerakoa du Peña. Atzera eta hori ere gora. Altzazulo handiak egiten ari daitira. Oso galtzaile da bintza, hasieratik. Oso hasiera kaskarra eman diote partidari, eta gero ekarri dute,
baina berriz, zazpi eta seikoaren ondoren, galdutakoak dituzte, ia denak. Bai, guain aurrekoa, Jo Marezkurena galdu do, bineo azken txampa luze honetan pixua guruzbidea pasatzen nahi denei dutzen zaio Nander Peña dela, eh? Guain gainak golpe honetan ere begira, bat ere konfiantzari gabe tira dio golpea, eta pixka bat partiutik kanpora ikusten du, konfiantza osotara galduta. Ez da igaltzen behartutako pilota, behartu gabeko pilota galtzen nahi da, eta maila honetan, oitabire iritsi nahi izan ezkero, hankasartzea hundi xamarra da, bai. Eta ikusten du sufritzen noan, Jo Nander Peña. Olosaren eskuinka da ona, aurreratu eta Sotamanoz gainean da. Eta suerte handi xamarraekin. Baina tanto aurdin. Eroritako pilota izan da. Era bat, gaiztotu zaio. Amezketarrari. Bero, ba, aspaldiko partez tantoa. Urdin entzat. Entza, zortzi tanto egin dituzte segidan. Gorriek. Orain berriz ere urdinen pilota kantxara. Seia, erabili gabea da. Ea nolakoa den. Berri, aurrekoan berak bere pilota atera duenen, binindu, eh? Tanto mordosken ditue. Baina beste bat ateratze erabaki dute orain. Normalean, bora geixiago ematen duena behar luke. Ere bote egin dezan pilota, gortara joan da, sake hori egin darrakin, erantzunea aparta Xabina, eh? Peña, kantxo bikaina! Gauza asko zerrazagoetan egin dituen hankasartzen ondoren, zer nolako errematea egin duen orain. Bai, hankasartzen gehienak eskuinekin galdu ditu, eh? Bai. Hemen defentsan eta nahiko ongi iritsi denak eta, baina ez ditu eskun ongi sartu. Bai, altunak, ez dio ez arraskorik egin pentsatzen ari ginela, zer da, eta ezin kendu, eta... Hoi da, utxik eta beste batzutan ezin izan du do pasatu Jokin altunak. Hau berriz, uste Jokin berak ere, zulespero horren urrutik sartuko zen. Beno, ba, eginak, bost dituzte urdinak. Ekai Saralegi ere hor da, ikusunen artean. Urdinek bost egindako. Gorriek lau besterik ez. Baina gorriek lau galdu dituzte. Urdinek 10 eta orain 11. Hau ere pilota garbia zuen, baina oker dabiltza. Aimar Olaizola. Aurrera. Aimar Arratsaldeon. Bai, Txaldeon. Pozik zure pilotariak edo zuen pilotariak egiten ari diren lanarekin. Nik uste gaurko partidu pozino leongo naiz, ez? Nik uste Gorrik 15 zantot uste, eta ez da estadistika ze markatze duten, enik 13 galdutako kontatu. Eta nik uste, ba, hola, apozin ole ongo nahi, nik uste beran aldetik peina bintza oso partiu txarra egin nahi dela, pilota pila ba galtzen, maia hontan, ba, hola galduz, pero bezin ezko, mira oso. Zazpian, egon dira, berdin duta gainera. Ba, ahi, baina, ala ere lehen esan duzuan. Hasieran intako okerra eta oinko okerra ere horto, ez eta horre buelta matia, ba, Jokin eta Tolosa urren izaten, ez dute, ia ezin ezko, ez, eta hortik aparte gainea, ba, ematen duten sensazio, ez dute, kantxan momentu baten peina bintu eta oso inkomodo ikusten dut, ikusten da pixka pelotea duzkero, ba, bueno, bera dominatze dutela tantoa, baina lehen esan duen, hain mazpilota galduta, ezin ezko. Amore, manda, etxita? Eta, guain arte ikusitako gimentzan eguzte bentak handia, diferentzia. Endia gehien bat, lehen esan duena galduta, gota. Eguzte, haimaz pilota galduta. Ere uste, diruaren tantola izango da gorrik itutena, gaineko denak gure galduta godia. Eta, nik uste, bikote honek egi gol txapelketa beste partio askoten hori gertatu zio. Bueno, pilota partio askoten bentsan bien bat ere ez dut ongi jokatu. Hoi binakako txapelketa oso importante izaten da, bikote osatzeko. Eta gaurre gauza berdina. Jon jogatzeko dela ikuste dut, pelote honazten dienen eta nahiko azkarbera dominatzea basatzea, baina gero haimaz pilota galduz, gero peinan aldetik gane bazaia. Bueno, zuentzat gauza bak on bat badauka gaurkoak horrela bukatu ezkero, hau da hogeita bira iritsiko balira gorriak, eta da, laso eta haimaz, zuen bikotea, zuzenean finalerako saikatuta dengo litzateke. Ba, egin ikusten, alde hortatik an, ozien gauza gertatzen dela ere, bikote ba bintza ja finalen egin ikusten guretzo oso importantea, esango nuke gaina bi maiatan, bai, promozio maian, semifinaletan biharreko aste burun, ba, bueno, bikote bat bintza ja finalen egin ikusten, ba, bueno, ez ginen pentsatuko, eta alde hortatik bintza pozik. Eskerrik asko, ba. Ba, eskerrik asko. Ez
Dago bat ere guztura, nola egongo dala ikusten ari denarekin. Bai, poko zuzendari teknikoa. Bolsa margeratu zaio Joni, Polosa eskatu eta frontis erdian jo eta baztertu behintzat, ezkerrez jotzera behartu. Bai, Mari Ezkorrenaren kontra asko balio du. Bai. Ta luzatzen ta ezta ikeragarri, baina ezker pareten eskuinekin askotan sartzen nahi da azken txampa honetan bereziki, Xabi Tolosa. Eta Mari Ezkorrenaren ezkerra, ba, urte zurte gero eta hobea da, baina arriskurik ez du ezkerraz. Zeinen ederra izan den Peña Bigarrenaren ezkerra ide hau. Ba, hainbeste galduta, oraindik ere, aukera bai, guztia. Sei tanto, bai, asko da, baina oraindik badago, erreakzionatzeko tartea. Bai, eta zuzentzen badie, olako kolpea daukea biek, horren beste, behartzen du eberezik atzelari aurkari, Noski, oraindik aukera badauzkela. Ez da, bi gantxo hauetan, Peñagor zabalera jodo, eta pixka bat, Jokin Alkonen ikuste ezkerpare talden harrapatu dula. Hor, nahiko urruti gelditu dela pilotaren gandik, izan ere txokoan horren ongi uzten dut Peñak askotan, Mati edo gaina, indarrakin eta luze ustea txokoan, hori babesten edo, iditu zaik Jokin Altuna gelditu dela ezker pare taldea xio, eta bi alditan gurutzatu indio, eta oso urruti gelditu zaio, bai, Altunari pilota. Era Mantolosa. Azezarra, bai. Era Mantolosa, bikain. Zaila zenba. Mari Ezkurrena astindu berriz ere. Zazpitik eskuin Sotamanoz gainean da. Atzera Peñak ere. Hirugarren adu Sotamanoz hori ere gainean. Txokoan ez du bat ere asmatu hor. Ireki oinetara jokatu Jokinek. Eraman Peñak Tolosa. Tantoko horra izaten ari da. Anoetararen zat baina oso ongi moldatu da. Azizarkaba berriz ere Jokinek. Peña Bila. Erra! Hau da bikote honen logika. Hau da lortu behar duena. Mari Ezkurrenak agindu eta Peñak aukera garbien bila joan, ongi aukeratu eta bukatu. 11 eta 16 hau oraindik ez da erabaki iragarkietaragoaz. Amaika eta amasei. 269 pilotak da besterik ez. Aurki 29 minutu. Partida kaotiko xamarra jokatzen ari dira urdinak eta al ere oraindik ez dute joana partida. Al hundikoak dira eta olatu bat harrapatzen baldin badute hauek euskaro noraino joan daitezke. Da baita, ematzen do gainei elkarren arten itzein ote duen edo eta Peña nonta aukera oso garbi ez dauken Marezkurren nahi utziko diola, Hala, ematzen do aurreko tantoan behintzat hori indue. Eta garbi ez duen orduan errematen bide joan. Karakoren oski garbi dominatu beharko do Marezkurren.
Oitan, Erne, otxen da joan beti, Zabal aldera, Luze Xamar. Atzera, Peñak, saietxetik. Mari Ezkurrena. Errau ere. Altuna sartu da, biladoa Jon Ander. Soko handeja da. Eta tanto. Jon Anderrek horre oso zaila zuen. Sartu den lekuan sartuta. Ez erronik egitea. Ongi heldu da Jokin eta ez du barkatu. Amazazpi eta amaika. Oraindik ez dute galdua, baina hemendik aurrera ja olatua bere alarra batu beharra daukate. Txampa bere alartu beharra daukate, bestela eta gainera lengoan partidek, galdutako partidek ondorioak ateratzeko balio izaten dute. Atzo gertatutakotik aterako dituzte hain segur Elordik eta Zabaletak eta Altunak eta Tolosak ere atera izango dituzte lehen jardunaldian gertatu zitzaionekin. 12 eta 4 aurreten joan ziren eta hor izan zuten ondorengo tantoetan hot Xamar Altuna edo Tolosari behar bada gehiago ditxo utzi eta gero partida irauli egin zen eta hemen saiatuko da Altuna alakori gerta ez da din. Bai, ala, ematen do, partiu gorra ordun bezin gorra ere ez joa, gauzere ala da, bino, bai, dudik ez dago Altuna eta Tolosak gertitzen izan duela eta zeinta bereziki Altuna gaina honek partiuk eta earki irakurtzen ditu badak izein behar du momentu bakoitzan eta perak ere esan du material aukeraketan ere, bai, nik nire ondorioak atera ditu partidu hartatik eta saiatuko naiz berriz ez dadin gertatu. Hor, oinak airean zituela, jo behar izan du pilota eta Zabaleko arrastora joan zaio 12 eta 17. Garrantzitsua zen tanto hori ere. Oso, hemendik aurrerakoak denak izango dira garrantzitsua, baina hori ere hala zen. Bai, atxeden aldi horta abantailetxo horren politekin joatea latzalitzeke gorritzako. Peña, izen bat idun pilotarekin, oso gutxi erabilitakoa. Hirugarren tantoa da hau. Eroritako pilota, Peñak Mari Ezkurrenari utzi, honek berriz ere eskuinka da indartsua. Bederatzitik, eraman Tolosak. Jon! Ongi. Ikain kendua. Eskura etorri zaio, atzerate Jonek. Jon Ander. Sokoan erki, ederki, eman egin dio eta ezker horban sartu du. Amairu eta amazazpi eta ez aldute partida eteteko unea horriek. Zagin guan dela gutxi eten du, nahiko abeno, bai. Partidu arriskutsu edaula ikusten da. Bai. Zan bezala pilotak ere azkarra die, ez da pilotoen luzeik ikusten eta pixka bat atzelari bat ikusten da atzelari batek ez badu arrotzen, aurrelariok aire sartzen diela eta bata bestea arazotan jarri dezakela. Berezik joan gehiotan pasatu da Altuna, pein arazotan jartzen. Eta azken tantonetan esate baterako Mari Ezkurrenak ez du pilotak da ikuskarririk jo, baina lasaixeago jokatu da nik uste eraginkorragoa dela Jonen jokoa. Ez baitauka denna ematera joan beharrik pilota urrun jartzeko. Eta kontrola askotan galdu egiten duen matera joaten denean. Pilotak adabaten puskatza joaten denen ordun galtzen ditu. Pilotak gehienak nik uste. Peñaren sakea indarrean ateratakoa, eraman Tolosak aukerakoa du, ez pasartu. Eta ezkerrez jo beharra izan du Mari Ezkurrenak. Peña! Ez diokendu Altunari, atzera. Zortzitik Jon. Oso goian zen, baina barruan. Baina guain ere hortara zioan da, lasei Altuera eman, eta Jokin Altunei kentzea. Peña! Mari Ezkurrenak eutxi. Asko ematen, Mari Ezkurrenak. Asko ematen ari da, bai. Peña bila doa, ez du gurutzatu. Jaso, amezketarrak. Leku eskori gabe, baina eskuinez. Ongi eskatua. Ez du gozatu, bildu Jokinek.
Jon Ander. Oso jokaldi zaila zen hau inork egitekotan honesek horrelakoak, baina Txapara aldegin dio amalau eta amazazpi. Eta ez dute etengo orain ere. Ez dute etengo, ez? Zintzurra guztitzera, etorri dira. Partida pixka bat geldituko dute. Baina epaileak horrondoan dituztela eta ja, etenaldia eskatu edo kantxara itzuli esan diete. Bai, azkeneko tantoatan eta urdinek bere pilotakin gehiotan lortzen nahi, die, nahi duena, eh? Jokin Altuna urrutik isartu daiela. Eta bestela, pazientzia, hemen atzen euki. Arezkurna kolpe bizia aprobetsatuz, atzen euki. Xabi Tolosa behartu alden guzie. Aukera oso garbi etortzen bada, ordun errematera. Bestela, segi lanen. Hori garbi goiten nahi di azkeneko tantotan. Oan jokin ere nondik sartu behar izan dudun, sartu denetan, oso urrutitik. Beste pilota galdu eta oraindik aukerekin. Bai. Jaso Tolosa geroritakoa, bai ezkurrenak, Cesar Palaberantzer. Yeah. Zuzen asko erreboteko zulotik, eraman Tolosa. Bikain ezkerrez. Ematera joan da hor eta hor ja, kontrol pixka bat galdu egin du. Ezkerreroan. Arro, arro, ongi. Tolosa seiter ditik. Ezker hor marantz berriz ere, peina sartu da. Tanto garrantzitsua oso. Altuna urrundi. Oinetara jokatu nahi dik orain. Ezin pasa peinak. Ez da esertu jokin. Ezker sotamanoa, Tolosarrak. Hau ere, asko ematen. Asko. Berrio zartarra, baztertu gainera. Egan man, ordea. Ez du asmatu peinak. Atzeraka etorri eta moztu berriz ere. Atzera jokinek. Jokin du, eh? Ongi bihurritua. Erki bildua. Ordu aukera Jonek. Sotamano Tolosa. Geutsi baino gehiago. Boste terdira eta ezkerrez diotzera bortxatu. Hoxe da, partidu hasieran espero ginuna, bai, eh? Bai, bai. Tanto hau, tanto tan ikusten aigan, ha. Bari ezkurrenak agindu, Altunak urrundik sartu behar. Sari eusten. Indartzu. Eta hasieratik esaten genuen urdinek zefidakortasun erakusten duten hor egon daiteke gakoa eta ala hundi erakusten ari dira gaur ere zefidakortasuna luzaroan galdua izan dute baina hor dira irutantora eta bira jartzeko aukerekin Altuna ongi eskatua atzera mari ezkurrena ikaragarri ematen ari da orain ongi moztua jaso Altuna. Atzera Maria Ezkurrena lekurik izango aldu. Ez dakit ez. Eraman hori ere. Leku askori gabe. Altuna boleaz. Ezen lauen. Jaso. Txeda berriz. Atzera Marionek. Ikara garri ematen, Maria Ezkurrena. Eusten Tolosa. Txokoan pausatu oso garbi. Altuna gatzeratu, ezin bukatu. Jokin, atzera. Anto Negasko balio do. Eta Mari Ezkurrena sotamanoz ezin jaso. Altuna lasterka txikian abiatu da aldageletara. Enezortzi eta amalau. Garrantzitsua zen tanto hau. Dena airean da oraindik. Aldea haundia da. Baina partida hau ez dago erabakita. Azken utxartera goaz. Emezortzi eta amalau aurretik dira Altuna eta Tolosa. Eta, bueno, partida pilota erki ikusten ari zarete.
jokoa ederki jarraitzen ari zarete, pilotaren hotsa ere ederki heltzen zaizue, Ameren kokapena guztia oso lortua dugu, ezta? Beno, ba, horren guztiaren arduradunetako bat, bidegileetako bat, aitzindarietako bat, Fernando Lopetegi errealizatzailea izan da, eta erretiro hartu berri du, Fernando, lehengo ostiralean egin genion agurra, eta hemendik eupada bat eta besarkada bat agerre adiskideari, eta eskerrik asko. Besarkada hondi bat, bai. Xabi Tolosa, erratiotara baino. Ezkerrera berriz, eh? Eraman, Mari Ezkurrenak, altuna. Luze, sotamanoz ezin eraman jone. Emeretzi eta malau. Baikusiko du, estutu dituelen aipatu duzon, berme hori pixko bat galdu duenen, gaizki bilidi urdine, baino berreskuratu duenen fidagarritasun hori, ikusten da zenbat estutzeko gaidien, baino seguraskire berandugi, eta hoain gorrilla bere pilotatera du, hau ere azkarra da, eh? Gorrin pilota hau ere. Eta urdinekin, ba, txapelketa osoan ari gara hori ikusten. Bai, pixka bat, bai. Txampartzen dutenean, ez da erraza hauei eustea. Oso zaila. Oso, oso zaila da, edozein entzat ere, baina... Berriz ezkerrera, no, eh? Bola detan asko galtzen dute. Eta bai, Xabi Tolosa orain pilotaka da ederran jotzen, eta altunaren ormabiko hau dotorea izan da benetan. Ogei eta amalau. Egoera zaila girauli izan dituzte aurretik ere. Hau ere alaxera, egoera zaila. Bai, eta ze denbora gutxi zenbat hil duen berriz gorrik, eh? Pilotaka da gutxi beren pilotatera, eta pilotaka da gutxi behar izan dute hiru tanto jarraian iteko. Eta jokinek ikusten dare bai, pixka bat neurriko pilota hartzen baldin bado, arrisku ikaragarria dauke, gaur ere. Ez ditu asko egindakoak, batzuk asko galtzen ari direnean, asko egin beharrik ere ez da izaten. Sei ditu eginak, garaiotarako eta altunaren zat ez dira asko. Baina irutik aurrea zen bat pilotak adartuiko, oso bai, gutxi. Bai. Bai, oso gutxi. Peña, ezkerra idea luze. Horre ere ezin pasa. Altuna, erki moztua. Eta Peñak gora. Defentsan, orokorren, ez da bigun denitze, baino sendo behintzatez. Bigun txamar, bai, bigun txamar. Zindio, zindu ies egin hori da altunaren amaraunetik. Jokinek ezer askorik egin gabekoetan ere da amalau galdutako zenbatu dizkie gutia da. Peñak zazpi, Mari Ezkurrenak beste horren beste, asko dira. Zindu hortik atera ez, eta gainera ba, galtzen bai. Zortzi tanto erreskadan egin beharra daukate, txapelketatz kanpo gera ez daitezen. Altunaren sakea, Peñak boleaz erantzun. Mari Ezkurrena. Antxe Xabi gora. Bai. Ez ditu galdutako asko, ez? Gutxi. Hau hirugarrena izan du. Bat eramateko sakea. Eta beste bi pilota garbia, baina gutxi dira. Hainbeste bultzatzen duen bikote baten kontra. Bai, ala da, bai. Bai, kontutan hartu behar da, ez partidu guzin, bino partiduko zati handi baten ere hemen asko behartu dula Mari Ezkurrena. Eta sendo eutxi dio. Hemen batez ere, eskuinekin bino gehioen, gaur iduitzitzai partidu osona ezkerra gine dela iten. Hemen atzeko zulotik ere pilota oso zailek atera ditu. Peñaren sakea. Ai, Ozkaikia joanen da partidu zintziar joan da, Ozkaikia Peña saketik. Altuna startu da. Jon Ander. Arro, arro, tira.
Sufritzen nahi da, eh? Horre eramandunen ere bere arpegiari begiratuta ezin bezala esaten zen. Beno, ba, gauza garbitzen ari dira urtengo binakako txapelketa nagusian. Badakigu apirilaren bian Iruñeko Nafarroa Arena pilotalekuan izango direla iazko txapeldun ordeak, oraindik ere txapeldun orde direnak, Laso eta Imaz. Badakigu Peinak eta Mari Ezkurrenak ez dutela final hori jokatzerik izango, aukera matematiko guztiak galdu baitituzte gaurko porrotarekin. Eta bigarren bikotea falta zaigu. Hala da. Bigarren bikotea Altuna eta Tolosa edo Elordi eta Zabaleta. Bi bikote horiek elkarren kontraiak lotatu datorren asteburuan irabazten duena finalera. Hala izanen da bai, eta hori ikusteko izanen da finala Baiko eta Aspe arteko, Baikoko bikote bat eta Aspe enpresako beste bikote bat izanen da, eta bai, haien artean erabakiko da. Eta bai, partiduri dagokionez alaxe da, erritmo askotan urdin jarri du, baino partidu irabazteko pilota gehiegi galdu du ere bai, eta batzutan behartu zien, baino beste batzutan ez zien behartuk, eta Altuna Tolosa bezalako bikote bateri hori ematen badizu, hauek ez dute barkatzen. Bikote sendoa da berez Altuna eta Tolosa, eta gaur ere erakutsi du. Gaur Peinak eta Mari Ezkurrenak irabazi izan balute ina puntuko berdinketa irukoitza izan zitekeen, ban puntu banarekin ere bai, eta hor ba matematikei begira hasi beharra zegoen, baina honekin ja matematikarik ez dago. Datorren igandean Bilbon 22 egiten dituena finalean izango da. Tolosa, Altuna eta Tolosa edo Elordi eta Zabaleta. Horixe erabaki behar larun batean izango da Labriten. Asko. Bikote sendoenak irabazi du partidu hau. Bai, hala izan da, eh? Oseratik esako nukegu oso ondo sartu gara partidun. Lehen esan ez dena, ez? Jonen kontra ez dakit, baina pelota aurren oso oso gutxi justiztu, eta zaila da, ez? Urrutitik enda askotan arriskatzen aste bazea pelota asko galtzeko artea, eta bueno, bagenek egun partidu sorio emak genula, buko pelota eman, nik uste garbi ikuste zara pelota azkarragokin beak edude gehiago zeukan, lurren gehiago biltzezan, eta pelota lasaixikokin, ba, hoto jartezien da Jonek emingi dut jozibun, ez? Osa, honuke, partidu egin behartzen egin daula eta oso kontentu. Tanto, gehiegi egin gabe, alde handi xamarrarekin joan zarete markagailu. Bai, ala da, baina, zen esan goizut, pelotan ez da izaten dena tantoa bukatzea, tantoa bukatzeko aurretik egin lan asko behar da, eta gu gaina aurreko gaztean esan hune, ez? Jotzaiek ez geha, eta hor duen, igual pelotazo batez, asko jo behar ditu, asko harrimatu, da askotan, kanpotik hain errez ikustezta lan asko inez, eta esatetena, partio irutzea oso oso kompleto hain deula, behaien oparik dudik ez pixatu bela emaitzan, baina oso oso kontentu gaude. Eta esaten ari zaren guzti horren adibide izan daiteke, zuen 18. tantoa, 17 eta 14 zinaten, berak bi tantora jartzeko aukerarekin, Mari Ezkurrenak ikaragarri dominatu du, sekulakoak eman dizkio, eta tira, Xabi Tolosak utzi dio bikain. Lehengoan esan zenuen, pilota aukerak eta egunean konfiantza guztia zenuela Xabi Tolosarekin, naiz eta hogetan aurreko igandean gertatutakoa gertatu, eta gaur ere bikain erantzun. Halaxe, ez? Azken finean, pelot, bikote guztik, semifinala eta iristen zean, nik uste lan hau bikoteka da, eta lan kompletoen behar dela. Partidu batzutan, ni, beha okersio ondanen nik tiraet, eta beste batzutan nik justizio gona izanen beha tirau, ez? Eta konfiantza osoa nun, lehen gona esan nun, azken finean lehen gona gertatu zitzaigunak, ba, bueno, nik uste pixu esente aukizula Xabiri pasa zitzaigunak, baina fede guztien euken olako ezer ez bat zitzaigun pasatzen, beha gaurre bere partidu ingozula, ez? Esan nuke bigarren txapelketa izateko lehen mailan azken finean esperientzia handia idaleak usten da partiduotan ikustea, ez? Lan askoin, atzeko zulotik gene ezkerrakin nahita zabaldu jo pelota, aireko pelota asko kendu, eta bueno, esatetena. Nik uste txapelketa latzaik gelekin da, eta bueno, partidu batek gaude finaletik, da tope segatuko gea.
Laso eta Imaz jada finalean daude, eta orain jakin behar dugun oren kontra jokatuko duten apirilaren bian Nafarroarenan. Altuna Tolosa edo Lordi Zabaleta? Alaxe, bueno, guk nahi gu izatea, bueno, gaur aukera genauken eliminatuta behatzeko, bueno, beste aste betez bizik egongo geha, eta bueno, igandean gu dena matea jongo geha, esan nuke, esat nahi dut oso oso guztan ezela Xabikin jokatzen, bere lan guztik, nire lan guztik, kiston giroa gartzen nahi dut frontoian, da, bueno, ilusio handien goliteke, ez, apirien bin Iruñan egotek, irutu zait, txapelketa latzen deula, baina, bueno, azken pauso gartzen zaigu, eta ea gaigan hori lortzeko. Zorionak, eskarrik asko. Eskarrik asko. Gaurkoa galduta ere aukerak izan zitzaketen Altunak eta Tolosak hirugarren jardunaldian beraiek eta peinak irabazita bana beraiek eta Laso irabazita. Hori da, bai. Orduan bana eta gero tantoa berasari begiratu behar. Tantoa beras ona zuten gainera okerrezpan hau. Eta, bueno, orain ja esan bezala matematikei begiratu beharrik ez dago. Hil edo biziko partida izango da. Eta estatistikak erosiagorak utziko ditugu, orain Xabi Tolosa prest dago eta. Xabi Tolosa, zoriona. Bai, eskerrik asko. Pozik zaude. Bai, beharko egon. Azkenen partida hau irabaztea lortu dugu, urrengoa irabazi ezkeo finalean egongo geha. Maia ona ematen egia kantxan, nik uste joku zosondo gaudela, eta sentsazio honagin, urrengo igandeako debai gokin, eta bueno, aberrola jarraitzen. Nik uste dut partiduak aurrera egin duen neurrian hazi egintzarela ikusi eta Marezkurrena sekulakoak ematen aizela eta zeu aizinean eusten eramaten eta horre konfiantza irutzen zein neri eman dizula eta konfiantzaz gainezka maitu duzula irutzen zein. Saiatu naiz ba seguru jokatzen, atzetikan ba peina ikendu batez eta aurretikan ba pixka pelota astintzen da behar ba lehengo igandeko txispa edo jotzea juten itzenen, enitzen eguneko egunekin jotzea juten gaur. Hankak eta ondo nitun, sentsazionak eukitu, baina beldurra neukan pelota zon bat eguneko egunen ematea junda berriro berdina gertatuko tozitza egiten, da nik uste horregatik anakaso igual pelotai belozia egutxiko eman diotela, baina bueno, zuk esan bezala partio aurra junda nahi nien, pixkat soltatzen gu naiz, partio gatzeko ere denbora gutxio gatzalako, eta horregatik akaso eman diogu iso. Garaipen honen kakoa zuretzat? Seguru jokatu, aldan gutxina galdu, nik uste Marezkurren nahi dezente harrimatu jotela ezkerrea, eta bain ezkerrea harrimatuta, ba, Jokinek aurren pelota harrapatu dune, ba, beti bezala tantoa dotore bukatu, eta bueno, zuzen jokatu, seguru, eta alik eta pelota gutxina galdu. Eta gauza korrela, Xabi, zure bigarren binakako nagusian, finaletik partidu bakarrera zaude. Bai. Txapelketa asteako nahu esango baliate enun sinistuko. Egia esan izan duten bezala sekulako aukera etorri zait nik uste nire momentu honen. Jokin Altunakin jokatzen nula esan ziatenen aukera hau eguneko egunen aproetxatu nahi nun. Eta alaxe egin izaten ez da. Gauzak alik eta hobeto nahi, kantxan alik eta hobeto nahi biltzeko. Eta bueno, behintzat galdu irazin ere buruakin lasa egin ditu. Eta ni uste gustoan abiela ilusiokin eta lortzen egin izela nire helburukin. Hasi zara finalarekin ametxetan? Ez, azkenen finala hor dago, helburu noski finala dukeu, baina hemen partidu bat ira zigarra dago, Elordita Zabal eta bikote ikeragarria da, berriz behaien aurka Bilbon jokatuko genuen, jokatu genuen behaien aurka Bilbon irabaztea lortu genuen, baina ez duz. Partidu oso gorra izangoa, eta bueno, haber gauza nola di joazen, eta azkeneko aldin behaien kontra joatu genuen bezala, seguru eta gogo izugarrekin jokatuz partidu irazta lortzen. Zer moduz amaitu duzu fisikoki? Ondo, hanketatik oso ondo, ez dinungo momentun ba kalambre edo sobrekarga oitako da sentitu, Bai, pixka beldurrakin egitu nahi zela horregatik, baina, bueno, bestela oso ondo, eskutatik gande, bueno, sotaman batzutan ba golpe fuerte batzuk gai, baina, zer, zigandeako eguneko juteko modun, eta, haber, gaur bezala, ba, gure joku maia hobena emate duen, eta irabaztea lortzen. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko, edena. Xabi Tolosaren irri.
Na, triste? Bai, oso triste eta oso haserre ez. Bueno, ez du gure mailik eman. Eta bueno, ez dago besterik kalean gabe. Galdutako 15 izan da nekez irabazi daiteke partidu bat. Bai, hori izan da, ez azkenean haiek tanto gutxi egin dituzte. Piloteo, bueno, denbora askoan, piloteoan gu agintzen genuen, eta bueno, pues pena zen ez genuela hor tantoa bukatzen, eta azkenean ba, gure faio batekin bukatzen zen tantoa, eta horrek ba, pena. Bueno, behar bada urtengo txapelketan ibili zarete bikotea osatu ezin da, ez? Adibidez zeuk ondo jokatzen zenuenean, adibidez Jon Anderrek ez zeukan bere unik onena eta alderantziz. Gaur ere zalda horrelako zerbait gertatu, ez? Bueno, berriz ere bikote goraberatsua bezala ikusi dugu. Bai, bueno, bueno, ni txapelketan zehar egia da ba, eskutako mina pasaitu dela, hor lau bost jaurdunaldi ba, ezinean ibili naiz eskutako minez. Gero bai, pues, pozik nago buelta eman dio dalako, gaur ere ba, kolpea lasai tiratu diot eta eskutatik ba, oso ongi nago. Eta bueno, jokuz ez naiz bat ere gaizki ikusten, baina bueno, faio asko zutxeago egin behar dira Jokin eta Tolosa bezalako bikote bat dira aziko. Eta ja da aukerari gabe, txapelketatik kanpo, Jon. Bai, pena da, ez? Bueno, gero pasatakoa pasata hortxe geunden gure esku zegoen gutxi gora bera, ba, bueno, azkenengo, behintzat azkenengo partidu horretara ba, bizirik ailegatzeko, eta bueno, ba, aurrekoan kaleratu gara, ez dago esterik, hau jarraitzen du, aurrera doa, eta bueno, orain beste gauza batzuk prestatu beharko ditugu. Animo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bero, bestelako pizgarri batzuk bilatu beharko ditu. Buruz burukoa jokatzeko aukerarik ikusten aldi ozu edo? Bueno, bera hori irakurri genuen lehenkoan, ba hori nahi zuela, hori jokatu gotez zuen, eskuz banakakoa, eta bueno, ikusiko du ez, baina bueno, beste... irabaziko baliete ere, puntu bakarra lukete eta beraz, elitzateke aski izango finalean sartzeko. Ostiralean gogoratu, Agirrek eta Alberdik ere jokatuko dute buruzburuko aurrekanporaketa bat, baina gu Larraintzarren izango gara. Lehendabizi promozio mailako partida erabakigarria, Bakaikoa eta Morga Etxeberria, Zabala eta Kaskueren aurka, eta ondoren Elezkano eta Pello Etxeberria, nor baino nor gehiago, buruzburuko txapelketa nagusian sartu alizateko, atariko partida izango da. Eta larun batean berriz Labriten, Laso eta Imaz Peña eta Mari Ezkurrenaren kontra, jokoan ez da puntu baliagarririk izango, baina partida ederra izan daiteke, tentsio gutxiagorekin, eta tentsio latza Bilbon izango dugu, bai. Antuna eta Tolosa, Elordi eta Zabaletaren kontra. Ikusteko izanen data ligaxkan behi daze partio aterazen okerrezpan hau, Bilbon, 22-22, Altuna eta Tolosa girabazi zuen, eta partidu pikaini izan duzen, zoragarri izan duzen, ia holaxeko bat ateatzen den, noixen egin nuke. Bueno, bestaldetik, niri etzitzaidan bat ere egokia iruditu, lehen da biziko jardunaldian enpresa bereko algelkarren kontra ez jartzea. Bai, guain arteala izaten zen normalen, ez? Eta ni harritu ninduen, eta ez zait, oso egokia iruditzen, gerta baiteiteke, azken jardunaldira enpresa bateko bikote bat, ia sailkatuta iristea, eta bestea berriz, puntu premian, edo emaitza premian, eta hor, ja, pixka bat, urardotu egiten da lehiaketa, baina tira, inolako susmotxarek izateko motiborik ez da izango, enpresa bereko bibikote irabazi beharrean iritsiko dira, eta beste kontu bat ere badago, oso kontuan hartu beharrekoa. Finalerdi erabaki horretatik finalera aste bete besterik ez da izango eta bai. Atzeratzeko aukerarik ez dago, alegia bakarren batek min hartzen badu eskuak kolpatzen baldin bazaizkio ordezkoa beharko lukete. Alaxe da, espero dezagun deus ez gertatzea urrengo jaden gozatzea eta finalerako iristen dena iristen dela euneko nonetia hoi pentsatu behar du eta hola izan daiela. Baina txapelketa luze baten ondoren
astebeteko epea izatea finalerako eta atzeratzeko aukerari gabe, hori ere etzait ba oso egoki iruditzen. Zuzen biden geixo denbora geixo barluka, horren atzetik iruditzen zait eskuz banakakoa datorrela, txapelketa luzeago nahi duela. Gero Nafarroarenan gainera urrengo igandean ja hartua dago, da. Aretoa eta ez dago arrisko handia dauka. Arrisko handia dauka, ez alda deus gertatuko. Hori da. Beno, ba besterik ez pilota zaleo. Eskerrik asko, datorren asteburua bete betea izango dugu. Lazer bauzue, ostiral arratsera arte. Pasa asteon. Ongi izan.